Egunon Euskal Telebistaren ikusentzore zareten guztioi, denboraldi amaiera heldu da, eta azken estropadaren atarian gaude gaurko honetan, eta egia esan asko dago jokoan batipat igoera fasean. Atzo, Meirak izugarrizko pausua eman zuen, puntuak bai, 4 puntu, Getariaren aurretik, gero Zumaiarrak aukera gutxikin geratu dira gaurkoari begira, eta Amegrobe azken tokian, eta gero El Corte Inglés bandera izango dugu jokoan, badakizue, dena eskura duela Hondarribiak liga irabazteko, bigarren garaipena izango luke, Ama Guadalupekoak San Miguel ligan, eta egun garrantzitsua izan daiteke hau Hondarribiarentzat. Horrela ditugu gauzak, eta minutuko isilunea orain, El Corte Ingleseko nagusi izandakoa, oraintxe amaitu da minutuko isilune hori, Isidoro Alvarez gogora ekartzeko, badakizue, duela gutxi hiltzela eta babesle haundia izanik arron munduak omenaldi hau eginda izan dio. 40. edizioa El Corte Inglés banderak eta benetan asko izango da hor jokoan. Ibon Gaztañazpi, eguerdion. Baita zuri ere, Mikel. 40. edizioa El Corte Inglés bandera hau klasiko bada eta demoraldia bukatzeko beti estropada honek toki hori hartu zuen eta horitxe izan du. Gaur gainera playoffa dela eta benetan badugu mamia lehenengo txandan. Hori da, nik uste dut, nik ere sarrerak honetan, bi kontu horiek aipatuko nintuzke batetik El Corte Inglés bandera jokoan. Leno 2 jornadetara, 2 egunetara jokatzen zen bandera, klasiko bat, garai batean ikeragarrizko zona zeukana, diruzariak ere bikainak zituen, eta liga sortzearekin batera, hemen txegutegian lehen ere alazen, hemen bukeran finkatu zen, eta nik uste dut, liga on bati bukera jartzeko, oso zera polita dela gainera Portugaleten, estropadaremu klasiko eta antigualerako baten, eta gero bestetik, atzo izan bezala, playofferako zera bat jokoan, San Miguel ligarako igotzeko zera bat, txartel bat jokoan, eta nik uste dut atzo Meirak aurrera pauso handia eman zuela, eta nobedadea litzateke niretzako, berria litzateke, Meirak gaur ez eskuratzea txartel hori igotzeko. Zalantzarik gabe, Meirak momentu ederra du hau, lan asko egin dute, igoera honen bila, eta egia zen momentu hau ezin izango dute utxe egin bestela damu galanta izango dute. Ea zer dioen Sara Gandara gure lankideak, beti bezala, hortxe izango da gaurko honetan lan bikoitza egiten azken jardunaldia denez, lehenik eta behingoz ordezkariekin, eta gero agintarien ontzian koroa jasoko duelako Hondarribiak. Eguerdion, Sara, aurrera. Eguerdion, Mikel, Ibon eta ikusentzuleak bai, momentu honetan ordezkarien armaia honetan nago, baina gero estropada bukatutakoan ontzira igoko naiz, eta txapeldunekin berriketan egiteko aukera izango dut. Momentuz, badakizue estropadan zehar ordezkari hauekin hitz egiteko aukera izango dudala, guztiekin gainera, playoffean lehiatzen ari direnekin, eta gero Corte Inglés bandera jokatuko dutenekin, ondoren esan bezala ontzira igoko naiz, eta handik gero gaur eguneko kirol tartea egitera. Egun luzea beraz gaur, baina merezi du izan ere udako azken astebukararekin batera gaur jokoan da San Miguel ligako azken jardunaldia. Ikusten ari zareten bezala, eguzkiak gogor jotzen du gaurko honetan, 24 graduren bueltan izango ditugu, eta baldintza onak benetan arraunean egiteko, Mikel. Ederki baldintza onak naturari dagokionez, baina gaur hemen estropada eremu berezi honetan korrontearen eragina beti bezala garrantzitsua da. Itsas bera, marrak 20 gutxiagotan izan dugu, eta arratsaldeko 4etan itsas gora, eta honek beti bezala, Ibon, izugarrizko eragina izango du hemen. Bai, jauna, korrontearen eragina gainera hemen ikusi egiten da, eta alde hortatik, nik uste dut, estropada eremu honek, kaleen artean aukarri utzi behar dugu aldeak izan da, normala den bezala, irakurketak egiteko ez da zailena izaten ikusten delako korrontea nondi doan. Ura gora doa, mareak ez dira bizi-biziak, bai, koefizientea nik uste dut ertaina dela. 77koa. Hori da, bizitzen ari dira. Gora begira, bai. Oraindik ertaina bizitzen, eta horrelako baldintzakin laugarren kalea izaten da hemen maiteena, eta bigarrena, eta inork nahi ez duena alde horretatik. Eta esan dezagun, playoffetako lau treneruak hauek atzo bezala
Erlojupeko lanean. Bigarren kaletik joango direla eta hauek irakurketa erreza daukate. Zuzen joan eta zuzen etorri bide galtzerik egin. Atzo Meirak 4 puntu bildu zituen, 19 eta 56, Getariak 20 lau, 7 segundu pasatxo, 7 eta 74ko altxorra, berdinketak apurtzeko Meiraren alde. Getariak 3 puntu atzo, Zumaiak 2, 11 segunduko atzerapena, eta Amegrobek puntu bakarra 12 segundura heldu zen eta atzokoan. Badakizue, denborak puntu berdinketak apurtzeko bakarrik erabiliko direla, eta momentuz behintzat Meira du aukerarik onena. Eta playoffaren atarian, atzo bezala, klubetako 4 ordezkari ekarriko ditugu zuen pantailetara. Es complicado y muy difícil, pero yo creo que ayer hicimos una regata dentro de nuestras posibilidades y ayer me tocó pues felicitarles después de la regata que hicieron, sobre todo porque libramos además ese cuarto puesto al final. Y hoy, pues bueno, saldremos también a por todas y a ver qué suerte tenemos. Todos conocemos a los remeros que tiene, gente veterana, gente que ha ganado muchas banderas y gente que quiere subir arriba. Entonces, bueno, es lo que hay. Pero nosotros, bueno, vamos a ir a por todas otra vez y desde que no tienen el banderazo, pues a la pelea. Gu gustatu ginen lanakin, dana eman genuen, getxo ez genekan. Eta, bueno, pixkat ikusia, indarra aldetik handa pixka gaizio dela, eta, bueno, hor 7-8 segundu eta eskigoe, ja diferentzi pixka bada, baina, bueno, gaur beste estropa izangoa, eta gaur irabazti dakan, eta bestek fallatzak, bueno. Berra da, gu topeateako geha, eta estropak izango, nun gauden, eta zen nolako taila emango den. Aldaketek, jendea ondo rekuperatu, eta Regata, el planteamiento sería como la de ayer y supongo que la de todos los equipos. El salir el primer largo a marcar un tiempo, a intentar ser cabeza de regata en la primera boya, en las primeras referencias y nada. Y eso, tener siempre presente al rival, que lo llevaremos delante, cosa que a nosotros nos beneficia, ya que salimos de últimos, podremos como saber sus trayectorias y no tenemos que hacer nada diferente que a ellos. Quiere decir, nosotros no tenemos nada que arriesgar, son ellos los que tienen que arriesgar, así que nosotros haremos una regata, a hacer nuestra regata, vamos. Ayer, bueno, fuimos al límite, hicimos todo dentro de nuestras posibilidades, todo lo que tenemos y salió la regata así. No hubo más. Bueno, no. Sinceramente no, porque Meira nos quitó más o menos lo que nos está quitando habitualmente la Liga Gallega, no sé lo que nos estaba quitando, bueno. Entonces, bueno, no hay nada que objetar al equipo. Fuimos al límite, demos todo lo que teníamos que dar y quedamos contentos de la regata. ¿Equipo? Muy bueno, positivo todo. Están todos muy animados y a dar todo bien. Hauxe beraz, playoffean ditugun 4 klubetako ordezkarien hitzak eta favorito garbia dena alde du Meirak. Gaur gainera erreferentziak ere alde izango ditu, atzoko sailkapena kontuan hartuko baita, erlojupeko lan honi begira, lehenik eta behingoz Amegrobe izango dugu lanean, eta minutuko tartean gero Zumaia, Getaria eta Meira izango ditugu irtera puntuan, irterako baliza horretan, bigarren kaleko baliza gorrian. Eta jadanik Amegrobeko gizonak ari dira hementxe prestatzen, eta gaur, entrenatzaile eta klubeko arraunlari historikoa kanpoan geratu da, Jose Diego Portela, eta aipagarria da, Donostian adibidez, patroi lanetan aritutako Kevin Vieira, gaurko honetan hankekoa izango dela, eta gainera istriborretik, atzo espaldan eta ababorren, Ibon, eta ontziaren punta batetik bestera. Horixe da gauza celebra, beti atzeko txopan ikusi dugu, patrontzan, atzo, bueno, patroian nonbaiten jarri behar eta harinak izaten dira eta hor espalda baborrean jartzea edo aurrekalari, baina begira. Atzo baborrean eta gaur hanketik eta estriborretik. Zer den, Ofizia honek bintzat ederki ikasi dauka, estropa zer den. Bueno, bentxe ditugu epaimeikoak Erne eta arraunlariak jadanik prest. Amegrobe, Miguel, treneru oso bereziarekin, hau erreforma egina dago. Han atzea, Franka ere bai, baina atzea Galizian erreforma egin zioten, eta oso atze zorrotza du trenerorek, atzeko azta oso zorrotza duka trenerorek. Bai, entrenatzaileekin hitz egin dut, Portelakin, eta zer esan dit, datorren urterako traineru berria erosteko asmotan dira.
Urte batzuk baditu, treniru honek. Bai. Hau, bueno, ligan ondo ibili zirenean treniru honekin ibili ziren, eta erreforma egin da eta hor, bueno. Hortxe da, Roberto Dadin, patroi gaztea, Txaleko eta guzti. eta lanerako prest, estropa deremua garbi, txalupatxoa pasada, alde batetik bestera, eta orantxe lanari ekiteko pronto den. Amegrobe, lan on bat egiteko helburuarekin, argi dute, atzoko puntu bakarrarekin miraririk ez dela izango gaurko honetan. Badoa! Amegrobe, Galiziako ligan txapeldun ordea izan da Meiraren atzetik. Meira 96 punturekin amaitu zuen, Amegrobe 90rekin. Meirak 8 bandera eta Amegrobek 3. Zosketa bidez, atzo bezala, amaratxoa, gaurko honetan Amegrobek eramango du. Eta hortxe dira. Esan bezala, bi aldaketa, atzoko egunetik gaurkora, Pabliño traineru horretan. Gauza zelebrea, patroiak normalean 20koa eskatzen duenean ere, 10naka kontatzen ditu, eta mutilgaztea Roberto Dadin, 11-12 eta horrela esaten ari da. Sekula entzun, horrelak hori. Kevin el Pisco, vamos ahí, hostia. Aprieta, aprieta. ¡Fua! ¡Fua! Irtera puntuan prest, Zumaiarrak. Hortxe doaz. Bi aldaketa egin ditu Patxi frantzesek eta horietako bat txopan patroia sartu du, Aristi, Iñaki Aristi. Bueno, atzo Zumaiak 3garren eginda, aukera aldetik gehiegi ez du, baina nik uste dut nahiko dute gaur ere, maila ona erakutsi. Eta playoffetan gainera, Zumaiak oso papel onak egin izan ditu, eta nahiko dute hauek ere. Eta Patxi frantzesek beste da beste, playoff asko jokatu ditu, hemen ari zen, Zierbenan entrenatzaile ibili zen, eta oso ondo ezagutzen du, nengo estropa eremua. Zabala, Iparlar Zabalere bai hor, 5garren txostan. Eta Xabier Ozola Zauriotarra ere bai. Eta Iker Peña, gaur Ababorren erdiko lanetan, osaren tokian. Josu osaren tokian. Bueno, presgetaria, Erne. Badoaz getariarrak. Oso itxaropentsu, oso serio. Gorka Etxeberriak prestatutako kuadrilla. Eta ekin diote lanari. Zaila dago, baina ezinezkoa ez getariarrentzat. Ez da gutxi hori, hemen jokatu egin behar da eta hau baino handiagoak ikusi izan ditugu, arraunean. Eta gero hemen, normalean abek, ibilbideari dago kinoetanak zuzen joango dira, baina patroia deskuidatzen bada Meirakoa, getariak prest egon behar du, Meirak akatsa egingo balu, bai, hori aprobetxatzeko. Gaur aldaketari gabe, gaur Etxeberriaren taldea. Hortxe, getariarrak eta lanerako prest favorito nagusia, irtera puntuan Meira, atzo Bermeoko uretan denborarik onena lortu zuen arraun elkartea. Erne badoaz eta hortxe da Moañako ontzia. Tiran izan da, 7 denboraldiz Moañako ordezkaria hemen San Miguel ligan eta helburu horrekin berriro hortxe da Meira. Jakobo Gaio patroilanetan eta prestatzaile lanak ofizialki beste batzuk agertzen badira ere, David González, Mirango arraunari izan dakoa. Nibel Miguel hemen izena handiak badirela, hanketik Junkal eta González, tiranen ibiliak, Luis Pados, Felipe Silva, Adrián Lago, besteak beste, San Miguel ligan eta kontxan da, jogautako jendea. Esperientzia handiko jendea, eta Christopher González, gaur 3 aldaketa egin ditu eta sartu den jendea ere maila duen jendea. Eta horrelako playoffetako eta nik uste dut hori oso garrantzitsua izaten da. Erlojupekoan, beti esperientzia indarrak neurtzeko garaian eta izaten da garrantzitsua, eta horrelako playoff batean, nire bezala. Neurtzeko, nervioak eta neurtzeko, noiz jo, noiz ez. Erne kronoekin, Zumaia oso denbora ona markatzen ari da eta. Meirari 3 segundu, Getariari 4, Amegroberi 5.
iruditu zait zabaldu egin dela Zumaia, nolabait are eta aldera joan dela, eta Patxi Frantzesek esperientzia handia du, eta nik uste dut oso ongi aztertuta ekarri dutela gaurko estropada. Bai, Larri Bili, Patxi Frantzesi ez dugu galdetu, baina Gorka Etxeberriarekin eta hitz egiten esatetzuen, zenbat zabaldu are eta aldera. Hori zen neurtu beharrekoa gaur. Bide galtzea egin behar da, korrontea pixka bat zaizteko, zenbat kontua. Eta Zumaia asmatu izango da, lehenbiziko luze honetan. Hemen da, Amegrobe. Lehen erreferentzia, 5-0-2. Atzo, ontzirik apalena izan zen, Ogrobekoa. Ea gaur. Oso denbora ipagarriak, Zumaiak orain Getariari 4 segundu. Meirari 5, Amegroberi 5. Eta lehen luzean oraindik. Harrigarria. Bai, eta dagoeneko minutu batzuk ere, 4 minutu terdi, eta Meira hasi denetik ere, 2 minutu terdi. Eta nola sartu dizkion? Meira duen arriskoa orain da informazio hau barruan izatea, eta hori kudeatu beharra dagoela, Zumaiarentzat, kontua da atzo 2 puntu bakarri bildu zituela, eta aldaketa ikaragarria beharko luketela. Emozioa bintzat, lehenbiziko luzio honetan. Bai horixe. Zabaltxo bezala, nire iritzi, ziago. 4:56. Ez da geratu bat ere trenerua, baina aukeran xabalegi bezala. Vamos, Zumaya de Noriante. Hay que darle. ¡Ay! ¡Ay! Dadin Amegrobeko patroia, bere mutilak animatzen, eta beste ontzien artean oreka dago. Zumaia Getariari 4, Amegrobe eta Meirari 5. Eta harrituta izango dira, Meira Arraun elkartekoak informazio hori hartzen dutenean. Jakobo Gaio patroiak ongi neurtu beharko ditu, esan beharreko zenbakiak eta datuak. Eta erlojupeko batean, hauek ateratzen diren bezala denak eman da, badaki gutiztantzia txikiak izaten direla, lehenbiziko luzean 5-6 segundu ateratzeko, jo beharra dago, Gero baldintzaldetik, aixe pixka bat bai, baina hor gaur tira bestelanik ez daukate mutilek, Treniru orekatu eta tira bestelanik ez. 5-0 Getariaren denbora, ikusten duzue. Zumaiak 4:56 markatu du, Getaria 4, Amegrobe 5. ¡Ay! ¡Aún de Getaria, ¡Vamos detrás de Getaria! ¡Vamos arriba! ¡Ay! Irudietan Amegrobeko gizonak Paulinho ontzia. 39 paradas! ¡Acaba! ¡Acaba de ello! ¡Arriba! Ondo patroia, ¡Arriba! Paladak esan ez, eta referentziak Zumaiarena ez doipatu, Getariarena. ¡Ay! ¡Ay, Neva! Hor batzutan, entrenatzaileak berak pasatzen du, berak filtratzen du informazioa, gero beste batzutan patroia, nik uste dut. Patroi gazteari eta entrenatzaileak esango dira, nik esan dakoa mutili izan da. Lehorrean da, Portela, esperientzia handiko gizona. Begira, Meira, 5-0-0. Momentuz, bigarren kronoa, baina segundutxo bakar batera Getaria, eta hortik etor daiteke aldaketa. Orain bigarren luzean, Zumaiak Meirari 3, Getariari 5, Amegroberi 8. ¡Vamos arriba! ¡Todos un poquillo más! ¡Ay! Eta hor duzue, zailkapenean adirazita, behin-behineko batuketak eginda. ¡Ay, vamos arriba! Horrela izango genuke zailkapena, hipotetikoan jakina, Meirak 8, Zumaiak 7, Getariak 6, eta Amegrobek 3. ¡Meira un detrás! ¡Vamos ahí, Zeinen garrantzitsua den esate baterako, entrenatzaileek, laguntzaile bat edukiezko lehorrean, Zumaiaren mugimendu ikusi baldin badu, nola antzeman du lehenbiziko luzean, nola estriborrera joan da, nola asmatu duen, kasu honetan, ez dakit Getariarrek edo Meirarrek mutila izatea begira, Zumaiak zer egin duen lehenbiziko luzean, geuk ere berdina egin dezagun.
Noelia Oterorekin gaude hemen ordezkarien armaia honetan, bera dugu Amegrobeko ordezkaria. Muy buenos días, Noelia. Muy buenos días. Bueno, están llegando poco a poco a esta segunda ciaboga. En la primera tampoco ha habido tantas diferencias con respecto a los tiempos. No, respecto a ayer, no, la verdad es que hoy hubo cambios, tuvimos cambios, un barco más ligero. La verdad que lo están haciendo muy bien, no contábamos con tanto, sabía que iba a ser difícil, pero la verdad es que está muy bien, muy bien. Ayer me comentabas, bueno, tripulación joven, ¿cómo están viviendo ellos este playoff? Lo están viviendo con muchas ganas. La verdad es que contaba que ayer la regata la perdieron en el último largo. Contaba que se desmoralizaban, pero nada, lo contrario, están con más ganas, vinieron con muchas ganas y la verdad que la temporada hay que quitarle el sombrero. Bueno, pues mucha suerte. Vale, muchas gracias. Hasta luego. Begira Amegrobe nola joan den. Amegrobe orain zabaltzen ari da. Nabarmen. Eta denborarik onenaren jabe Zumaia, baina asko hurbildu dira, bai Getaria eta baita Meira ere, 2 segundura. Ea ba, hortxe da, Telmo de un trainerua. Orain ere zabaltxo bezala niretzako. 9:24. Ea orain. Lehen luzean errenta lortu dute, orain errenta badute oraindik, baina txikiagoa. Nik uste dut orain Getariak eta egin beharko lukela Zumaiaren ibilbidea jarraitu. Ikusi nonde joan den, eta nola asmatu duen lehenbiziko luzean, eran dauk orain Getariak. Zumaiaren ueran edo, bere orain ere begira, Zumaian nabarmen, nola joan den eta begira Amegrobe. Era bat Amegrobe. Laugarren kalean izango da. Bai, lehorrean da Diego Portela aztertzen dena eta seguru esan diola patroiari, aizu, segi beldurri gabe. Bai. Eta Meira dator, Zumaiaren denboretan dator. Asko hurbildu da. Hemen Getariarrak. Lan erditan. Etxegoien eta bere mutilak ziaboga egiten. Baborrak eratur egin gabe, baborrak erikoa. 9:28. Zumaiak 9:24. Getariak 9:28 lan erditan, 4 segundura, Amegrobe 12. Eta estutzen orain Meirakoak ari dira, eta asko hurbildu dira. Zumaia baino segundu bat gehiago, GPS-ak adierazten digun datua horixe da. Hausko ederra emango dio honek, Meirari. Jakin 5 segundu atzetik ibili dela eta orain segundu batera. Eta batipat gero 3 segunduko altxorra dutela Getariarekin konparatuta. Getaria 3. dela, hauentzat gaur 2. postua, nahikoa da. Oso ondo bideratu darama, Meirak. Bederatzi eta 36, Moainakoek. Hortiratzen du pixka bat, Lan erditan denborarik onena beraz Zumaiak, 9:14. Ia 2 segundura Meira, Laura Getaria, 12 Amegrobe. Eta orain Amegrobe erori da. Zumaiak Amegroberi orain 17 ere bai. Kuadrilla gaztea. 4 mutil dituela Amegrobek senior mailan lehen demoraldia dutenak. Atzo juvenil bat ere zartu zuen, eta gaur atxeden eman behar izan diola. Eta sola salditxo bat izan dut, aspaldiko ezaguna Diego Portela, ibilbide luzeko arraularia, eta orain entrenatzaile ere bai, eta argi ikastera, probatzera, eta pozik daudela lehen klubeko ordezkariak ere hori esan digu. Aurrera zara. Jose Antonio Olano daukagu hemen Getariarren ordezkaria, egunon. Kaixo, egunon. Beno, gaur beste borroka garrantzitsua, beste behin ere Meirarekin lehian, 2 segunduko aldea Galiziarren alde lan erditan. Bai, ni uste dut oso tarte estua gaula, Zumaiak usten dut kriston estropa iten egala,
Bueno, gure parte honena beti erditikan aurre izaten da, eta bueno, konfiatu beharko dugu, bigarrengo zati hau edo bi largo hauek gure guztia ematea eta harrapatzen ditugun. Atzo lortutako errenta 7 segundukoa izan zen, Galizaren alde gaur, bueno, ezinezkoa dela ezin da esan, ez da? Ez, esan dizuten bezala guk normalian erditiken aurrea katzen dugu errentarik onena, eta gaur gainea Zumaia hor dago, ez da horrekin astu behar, aurrena joan momentuan, eta bueno, ni usten dut momentu honetan dan irikita dela hondikan. Sorterik onena. Mila eskazuei, agur. Getaria orain sufritzen, 6 segunduko atzerapena, eta antzematen da orain Meira asko sakatzen ari dela, eta Zumaiaren parera etorri da. Zumaia eta Meira parean, Getaria 4 segundura, Amegrobe 16ra, eta begira, belauntzi festa ederra ere badugu hemen. Eguraldia aproposa daukate? Hori da. Mikel, harrituta nago, 4. kaletik, baina zeharo 4. kaletik da biltza. Ez dugu esango bazterraren gainean, aretako bazterraren gainean, baina 4. kalean, bai. Meira, Getaria eta Zumaia. Eta berriz ere Zumaiak segundu pare bat bai, Meirari. Argi dago non dagoen lana. 15 eta 23 Amegrobek. 15 eta 23 lehenengoak dira, referentzia egokirik gabe ari dira bidea zabaltzen, eta Ogrobeko horientzat gaurkoa ere, ematen du ez dela estropada borobila izango, baina ikastera etorri dira, eta hori da, gaur eta atzo, lan egin eta gero Galiziarako bidai horretan bueltan hausnartu eta aztertu beharko dute. Zumaia, 15-0 lau. Amegrobe aipatu duzu, 4 mutil gazte eta besteak beste fizikoki ere horiek oraindik zaildu gabe eta egin gabe dauden mutilak dira. Eta 2 egunetara, 2 erlojupeko hain gogor izan da, normala da 19-20 urteko mutil batek oraindik volumen aldetik eta entrenamenturik ez du, holako lehiaketa batean horri buelta emateko. Eta gaur ordaintzea normala da. Eta psikologikoki ere izugarrizko erantzunkizuna dute asteburu honetan. Hor burruka bizian dira Zumaia eta Meira, Getaria hurbildu eginda 3, Amegrobe 18ra, horrela ese ditugu tarteak. Oraintxe emango ditu 2 palada Etxegoienek, ziagoaren bila joateko. Horrela, lehenbizikoa, 2. eta 3. Patroiak estriborrekin batera. 15-0 lau Zumaiak, Getariak 15-0-6. Bueno, 2 segundu azpitik. Normalean estropadak oso ondo bukatzen ditu Getariak. Azkar sarritzen du, erritmoak eta Etxeberriari gustatzen zaio, ziaboga eman, eta lehen bailen ez dutzea, itxaron gabe 2 minutu edo minutu bat falta arte. Hor da Meira, Zumaia eta Meiraren artean dago hemen ikaragarrizko borroka, eta Getariare sartu egin da hor. Getariare une honetan, hortxe da, Zumaia, Getaria eta Meira, beraz 4-3 edo 2 puntu. Diferentzi ikaragarria dago, eta azken luzean desorekatuko da hori. Getariak... Egira Meira. 15-0 bat. Getariak aukerak izan ditzake, estropada irabazi, eta Zumaia tartean sartuko balitz, eta momentu honetan... Erreferentzia hauek 3. ziabogan hartutakoa dira, 15-0 bat Meirak, Zumaiak 15-0 lau, Getariak 15-0-6, 4 segundu markatzen dizkigu hor GPS-ak, baina orain hor behin-behineko datuak dituzue, eta egia esan orain ikusi egin beharko da bukaera hontan ematen du turboa sartuta datorrela Meira. Guk konfiantza badugu, GPS-ak markatzen diguna beti legea da guretzat. 5 segunduko tartea Meirak Getaria eta Zumaiari, 4-5 dira biak,
eta Amegrobe 23 eta hau horrela bukatuko balitz, berriro Meirak atzo bezala denborarik onena lortuko luke, Ibon. Aurrera zara. Angel Etxaniz, daukat hemen, Zumaiaren ordezkaria, egunon. Bai, egunon. Bueno, Meira jaun eta jabek gaur berriz ere, baina aurpegia ematen Zumaia eta paitaketaria ere. Bai, bilai arpeia ematen, kriston estropa usteta ia lehian eta ez da bukatzeko mogu ikan, ez? Beno, denboraldia bukatzear da, playoffak ere jokatuko dira, Zumaiak ez dakigu lortuko duen igoera, azken luzea daukagu oraindik, baina zenolako balantzea egiten duzue. Nik usten dut oso nahi behar duela balantzia, ez? Playoffian arpeia ematen azkenengo luzien horreotia danakin, nik usten dut ez dakit, espero gendun, bai, horta etorrega, baina ikaragarria egiten nahi gaur kontan gure mutilak. Beno, sorterik onena, Telmo Deunentzat. Hori da, eskerrik asko. Ikaragarri egin dute, estropa erdira arte, esan dezakegu. Orain azken luze honetan, Meira da indartsuen. Erne, lanak amaitzen ari da eta Amegrobe. Bai orantxe, 20-0 bat. Ogrobeko horien denbora. 20-0 bat. Horrek esan nahi du, Meira eta hauek hemenetzi minutut erdiren bueltan ibiliko direla, Zerbait geixeago. Hemen dator Zumaia. Sigue! ¡Ahí Marigua! ¡Últimas! ¡Sigue! Azken txampan Telmo Denontziko mutilak. ¡Sigue, Valpeña, seguí! ¡Besteru! Bai orantxe, Zumaia. 19 eta 35. Denbora, Zumaiak Ona. 19 35, gaurko aizetxo honekin, marea erditan, aipagarria, oso aipagarria ere, Zumaia, Getaria eta noski Meiraren denbora. Meira, azken luze ikaragarri egiten ari da, Getariari 5, Zumaiari 6, ikusi egin beharko da, Zumaia eta Getariaren arteko burruka hori bigarren posturako, baina hemen argi dagoena da, igoera, Meirak lortuko duela, eta Galiziak azken metro hauetan zerbait arraroa gertatzen espada, eta gero neguan bulegoetan, eta klubetako ordezkariek beste gauza batzuk erabakitzen espadituzte, Galiziak hurrengo urtean San Migueligan 3 ordezkari izango dituen. Getaria momentu honetan, Zumaia baino segundo bat, azkarra dator, elkarren gainean hortxe beliko dira. Eta gaur bideo finisha aztertu beharko da. Segundu erditxo bat hor Getariaren alde, bada zerbait, baina bada espadan hobe bideo finisha aztertea. Begira mutilak, erabat lehertuta, 19 eta 35. Ez da bromarik horre, haze arpeiak eta haze zara. Guztie bezala. Getariaren denbora, 61 Getariaren alde, Zumaiaren aurretik. Hori konfirmatzen den, baina garbi dagoena da, Meira aurretik datorrela, traineru pare bat bizkorrago, eta hori asko da. Atzo denborarik onena markatu zuten, gaur ere bai, eta Jakobo Gaio gehiago eskatzen du, badaki igoera eskutan dutela, atzo nagusi Bermeoko uretan, gaur Ibaitzabalen hemen kolgante zubipean ere, haiek nagusien 19 eta 30 Meira, eta begira mutilen posa. Lortu dute, 4 puntu atzo, 4 puntu gaur, 8 puntu guztira, Meira gora, eta Galiziak 3 ordezkari izango ditu, eta begira besteak beste, Luis Pazos, veteranoa, zutik eta pozik Ibon Gaztainazpi. Honek esan txigun, orain dela, 2 urte arraun utzi behar zuela, baina begira, barruan darama, eta beste lorpen bat. Honentzako ere, Meira, horren urtean San Migueligan hariko da. Meirak atzo eta gaur, demorarik onena igoera faseko playoff honetan, eta jaun Andreok hor dira Moañakoak posik. Tiran izan da, azken urte hauetan Moaña herriko ordezkaria San Migueligan, orain Tiran eta Meira, eta Cabo da Cruz noski demoraldi honetako laugarrena, aurrera garaileekin zara. Arraunlariak posi bakarrik ez, ordezkariak ere bai, Lizardo Pérez, muy buenos días. Hola, buenos días. Enhorabuena. Gracias.
Bueno, habéis conseguido subir a esta Liga San Miguel, ya sois 3 las traineras gallegas. Sí, este año, pues bueno, tuvimos el trabajo hecho de todo año, nos dio el fruto aquí. Y vamos, somos 3, pues hay que estar aquí para el año que viene. Supongo que el balance es positivo de esta temporada, ¿verdad? Sí, el balance fue bueno, pues mantuvimos bien la Liga Gallega y ahora aquí, que era el colofón que nos faltaba, y lo hemos conseguido. ¿Cuál es el trabajo de aquí en adelante? Pues aguantar la plantilla lo más que se pueda y reforzarnos un poquito más el equipo. ¿Cómo crees que estarán los chavales? Pues súper contentos, vamos. Están súper contentos, tenían ganas de volver a ganar hoy aquí y bueno, consiguieron el objetivo de ganar hoy también. ¿Qué les dirías a los aficionados? Bueno, los aficionados que lo de siempre, que el trabajo hecho hay que agradecerle a toda la directiva, a todos los remeros y la afición que nos apoya, pues enhorabuena a todos y a ver cómo empezamos el año. Enhorabuena, gracias. Gracias. Zorionak Beira arraun elkarteari, klasiko bada, arraunlari hauek esfortzu handia egin dute, Galizian nagusi izan dira, 8 garaipen Galiziako ligan, aitzakiarik gabeko denboraldi egin dute, eta gaur erremate bikaina eman diote hemen playoffeko lanari igoera hortxe dute, orain beste lan batzuk izango dituzte Ibon, presupuestua direla eta ez direla, Galiziarrentzat buruhaustek alantak izaten dira alde hortatik, baina San Miguel Ligan aritzeko eskubidea uretan lege honez irabazi dute eta hortxe dituzue. Jaun Andreok, hauxe da igoera faseak emandakoa, Meira datorren denboraldian San Miguel Ligan arituko da, tarte bat iragarkientzat eta berehala El Corte Inglés banderaren 40. edizio izango dugu jokoan. Sí, señores. Salieron más alentos que nadie que vamos a hablar. Agur terdi berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Portugaleten gara Jaun Andreok, Meirak lortu du igoera fasean txartela datorren denboraldian honenekin San Miguel Ligan aritzeko. Orain El Corte Inglés bandera izango dugu jokoan, denboraldiko azken bandera San Miguel Ligari dagokionez. 19. jardunaldia da hau. Gogoratu Hondarribiak sailkapenean 185 puntu dituela, 7 bandera ere bai, Orio bigarren 184ekin eta 4 bandera, Kaikuk 158 eta 2 bandera 3. tokian, 4. Cabo da Cruz. Gero San Juan, Portu, Tiran eta Zierbena eta abuztuan ligako lanak amaituta San Pedro, Bermeo Urdaibai, hauek 4 garaipenekin, Astillero eta Pedreña. Pedreñak maila galdu zuen matematikoki, Astillero eutxi, bulegoetan goraberak eta ustegabekoak izan arren, azkenean elegiteak tarteko eutxi eta orain astear da, azken estropada Jaun Andreok, ontziak prest, Erne, bai! Hemen dira beraz, El Corte Inglés banderaren bila lanean, lehen kaletik Portugalete, bigarrenetik Tiran, 3. San Juan, 4. Zierbena. Pare-parean denak, Tiran pixka bat atzeraturik hasiera honetan, eta hemen Portugalete. Ziklo baten amaiera dela dirudi, Aizperro bera ere hor barruan, hori bai gaur Duke, kokatu du patroilanetan eta 4 aldaketa eginda jarrilera ontzia. Bai, Jauna, eta gaur nobedadea akaso Arkaitz Olazarri, estropadak gutxi jokatu dituen mutilari, aukera eman diola Josanek, Pedro Olaza Patiño ere bai, Manuel Lasarte 5. tostan, eta Josan bera barruan, eta kanpoan, Agirre Gomez Korta, Olaskoa Gaoiak ez, eta Portu Lerrumen, eta begira nondi doan Portu, Bastarraren gainean. Benkaletik Portu, hor Tiran. Tiranek ontzia aldatzea erabaki du asteburuari begira, ontzi zaharra, reformatxoa eginda, bada espadan probak egiten eta jardun direla, eta entenatzaileak hori izan digu, motibatzeko ere bai, eta etorkizunari begira, eta datu batzuk izateko. Hori da, oso ohiko izaten da estropada honetan, jokoan ez daukaten talde gorkatu, treniguak, erramindak eta gauza probatza mutilak ere bai. Eta Portugalete lehen biziko kale honetatik, ziztu bizuan, normalaren bezala. Korrontorik ez dauka. San Juan eta Zierbena 6 eta begira Tiran sufritzen 10. Mar segundo. Ea gero, bueltatzerakoan Tiranek
korrontea aprobetsatzen duen, gauzak pixka bat orekatzeko bere bigarren kaletik. Hor, San Juan Darrek Joseba Fernandezen mutilek 5. postua dute 110 punturekin. 7 puntura kabo, 117ekin 4. eta 7 gutxiagoekin Portugalete 103ekin. Okerrek handirik espada horrela izango dira zelkapenean ere. Begira, horre referentzia, horrean ikusten dugun eskelera muturroi, hori izaten, hori jotzera, hor, zenbat, 2 metro ez dira palak eta horren tartean. Hori badak ikusanek eta hori aprobetxatu du. San Juan Darren inguruan ezan gaurrera aldaketa egin dituela Josebak, eta besteak beste, kontranketik jarri dela, bera. Horten aurrerago ikusi dugu Joseba, eta gaur kontranketik. Eta hemen Zierbena, demoraldi txukuna borobiltzen ari dira, 87 puntu, eta gainera badakizue. Vicente Carpinterok eramango duela Lakaixa saria, patronik onenari eskainitako saria, eta berarentzat hori ikaragarrizko lorpena da. Arraunlari guztien laguntzarekin, baina saria batek eramaten du, eta hori patroia da. Patroiak eta hori palmarezean hortxe geratuko da. Zierbenak, 4. kalea du, gaur maiteena edo denei nahi dutena. Zergatik, beranzkoan, lehenbiziko eta 3. luzean, korrontea saihesteko aukera izango duelako, eta gero gorakoan, garditik etorri. Eta orain argi eta garbi, orain normalena da Portugaletek, denbora galtzea, eta zabaldu da, nabarmen, metro gehiago egiten ari da, eta orain korronte bururen bat harrapatuko du, eta teoriaren arabera, Portugaletek hemendik eta balitzara segunduren bat edo galduko du. Galdu inmerko luke behintzat. Ederki, Zierbena Laura, San Juan ere bai, Tirana Maikara, Josean Aizperrorekin ere hitz egin dute gure lankideek eta hementxe duzue, arraunlari eta entrenatzailea handiak Portugaleteko arduradun teknikoak Euskal Telebistari estropada atarian esandako. Ja zen temporada honein. Baina, bueno, bukaera honi, pixka aurpegia garbitze joan, Donostien ez hartu ginen, Kontxako estropa jokatu ditugu, atzo estropa polita egin dugu, eta, bueno, gaur kalia ez dugu onena sortatu, baina, bueno, nik uste gaur estropa polita egin da, ondo bukatzeko eraite duen, hori da gure helburu. Zurrumurruak asko ingoia ez, egia esangoet. Momentu honetan ez dakat jarraitzeko intentzioek, ez hemengo zikluan ikuste bukatu dela. Baina, bueno, esatia dakaten gauza da, hemen gauzak ez daudela oso garbi handikan. Presidentzia hartze dute, da nola joan hemengo osea, pena emango liake hau erortzen ustia, eta, bueno, ez dugu ez egitzein handikan, baina, esatizun, momentu zurrumurru asko daude, kesi bateak, kesi bestea, baina ez, egia esan, ez dut inorrekin ez egitzein. Hor da beraz, Aizperrok esandakoa, zurrumurru asko, Dani Perez Tirango entrenatzailearen bueltan ere beste horren beste, esan daiteke, zurrumurru asko, albiste zehatz, gutxi momentu zigon. Bai, hori da, eta berak ere esan du Portugalten gauza garbi ez dagoela, eta orain sartzen den zuzendaritzak, ea zerrera bakitzen da. Bestetik garbi ere esan du segitzeko asmorik ez daukala, urteko gogorra izan da berarentzat eta atxeden hartzeko gogoa baduelare badakigu. Urte oso gogorra. Gogorra zehar. Portugalete 5-0-0, buruan, San Juan 5-0-4, barkatu Ibon, Zierbenak ere 5-0-4, Tiranek 5-11, ea orain bigarren luzean, zenbat aldatzen diren gauza. Genioen, Portugaleterentzat urte gogorra izan dela, emaitzak eta lagundu ez dutelako, aurten apustu garbia egin zuten, mutila egarrita, pentsa paorra bat, patinoiaz, lasarte traineru ez da ibili, eta ardura hori, normalean entrenatzailearen motxilara joaten da, eta Josean buru auzko egin du taldea dela eta. Oraindik aurretik, Portugalete, baina orain gorakoan, korronterik ez edo, metro gehiago egin behar. Hori du lehenbiziko kale honek, txarra, ibilbide antinaturalak egin behar direla, nola izateko. Metro gehiago. Ontzi bateko errenta Portuk San Juani, Zierbenari 4, eta Tiran gaur ere atzetik. Urte amaiera gogorra, Kontxatik kanpo, eta oso luzeak izan direla aste hauek esan dite Dani Perez prestatzen. Suso Núñez daukago hemen, Tirango ordezkaria, injustuare. Muy buenos días, Suso. Hola, buenos días. ¿Qué le está pasando a Tirán este último tramo de la Liga San Miguel? Bueno, que parece que ya hay un poquito de prisa por terminar, se está haciendo un poquito ya larga.
pues, como estaban diciendo ellos, estamos a final de mes y ya toca terminar la temporada y descansar un poco ya para la que viene. Y de cara a la que viene, ¿qué planes tenéis? Bueno, en principio seguimos. Dani Pérez va a seguir por lo menos un año más con nosotros, contra lo que se ha rumoreado por ahí. Y estamos trabajando pues, para que siga el mayor número de remeros. Parece que las cosas van encauzadas. Como siempre hay gente que lo quiere dejar, que ya cansa. Es un hándicap que tenemos todos los años. Los viajes a nosotros nos desgastan muchísimo. Y bueno, habrá que intentar aprovechar pues, unos chavales que suben de juveniles, algún remero que se pueda recuperar y habrá que hacer algún fichaje también. No ha habido sorpresas en el playoff, ¿verdad? No, yo creo que Meira era el equipo más fuerte y este año no han fallado. El año pasado sí, pero este año no han fallado y bueno, ahora seremos 3 en la Liga San Miguel y por lo que pinta parece que bueno, en el futuro puede haber alguno más. Suerte para Tirán, gracias. Vale, gracias a vosotros. Ordu zueba, Suso Núñezek emandako albiste entrenatzaileari buruz, zurrumurru asko kareletik joango dira orain. Gaur luze jardunez, berarekin hitz egiten entrenatzailearekin, Dani Perezekin, eta kezka handia, burua uste handia, 7 denboraldi, bata bestearen atzetik, Galiziatik, joan etorrian, hiru aldetik mugan, mutili ezin ordaindu, dietak bai, auzokoak etorri eta soldatatxoa eskaini, 4-5 mutil joan, urte gogorra izan da Tiranetzat. Desgaste ikaragarria. Hori, eta niretzako menkako da, eta eskotan aipatzen dugu, baina nik uste dut aipatu beharrekoa dela. Bidaiena harrigarria da. Mutil hauek, ostiral gauez, ateratzen dira, lanetik atera, familia gutxi, hemen asteburu eman, igande gauez aliatu, eta gu bitan joaten gara, Galiziara, eta handik etortzen gara izan ez nahikoa dela. Habek astea joan eta astea etorri, eta nik uste dut hori fizikoki ere bai, maila pertsonalean, maila familiarrean ere bai, hainbeste urte patza eta gero, horrek erremediorik gabe, desgaztea dakar. Eta esan du, Suso Núñezek bestea beste, bakarren bat ere fitxatu beharko dute. Orain beste aurkari bat etxean bertan izango dute, alegia herrian, Moañan bertan, eta bueno, aurkari hori historikoa da, beti izan dute hor. Nik ez da egit oso pozik izango diran Tiranekoak Meireiko. Bertatik berta, horrelako kontrari bat ikustea gainera Tiran azkeneko urtetan, Galiziarren artean bere izan da honena, argi eta garbi, olearra. Ikustea herrian bertan badatorrela beste talde bat, eta hori ere, kolpe hori onartzen ikasi beharko du Tiranek. Bueno, utziko ditugu gauza haiek, demoraldia luzea da, eta orain gainera hementxe kirolariak lanean, neguko lanak ere badira, eta izango dugu etorkizunean denbora Galiziarren gora bera hoiei buruz hitz egiteko. San Juan, estropadaren buruan 9:36, segundu bat eta erdira Portugalete, Zierbena 3. da hurbildu egin dira, bigarren luzeago aprobetxatuz Tirangoak, 9:46 Tiran, 10 segundura dira. 9:26 beraz, San Juan darrek, 9:37 Portugaletek, 9:44 Zierbenak, 9:46 Tiranek, San Juan orain nagusi, eta errenta zabaltzen, 5 segundu orain Porturi. Bai, eta hemen orain gakoa da, estropa honetan niretzako gakoa da, orain San Juanek aukera duela Zierbenaren kale hartzeko. 2 luzeetan, diferentzia hartu du, eta orain 4. kaletik joateko aukera badauka San Juanek, eta hori aprobetxatu du. Eta begira, Portu berriro ere, nola datorren, lehenbiziko kalearen zulo honetara. Hor korronterik ez dago, horrik iragarri antzematen da, orain Portu duan tokian joan, edo zenbat izango dugu. 10-15 metro estriborrerago joan, ez sinisteko moduko aldea dago. Claro, begira, Bazarraren gaina. Eta hurbiltzen ari da orain 3 segundura. Eta larri bili, barkatu Miguel, aurretik hartzea, Hor ez dago bat ere korronterik. Hor orain Portu lehen bezala joaten bada, Bazarraren gainean, ia Bazarra joz, hor nik uste dut estropadaren buruan ere jarriko dela berri. Ikaragarri larri dabilena, Tiran da orain luze honetan berriro. Eta 16-17 segunduko atzerapenarekin ari dira. Eta Portu segunduak errekuperatu nahian. Momentu San Juan aurretik. Jose Manuel Ortiz, Zierbenak ordezkaria daukat hemen aldamenean, egunon. Hola, egunon. Bueno, calle 4 para Zierbena a priori la mejor, ¿no?
a priori. Luego otra cosa son los resultados, ¿no? Pero bueno, no nos podemos quejar de la calle. No, hoy estáis marcando el tercer mejor tiempo aquí, por detrás de Tirán, al que vemos un poco desinflado en este último tramo de la temporada. ¿Vosotros cómo lo veis? No, lo que pasa es que tanto Tirán como nosotros, pues estas 2 semanas, al no habernos clasificado para la Concha, pues se te hacen muy largas, ¿no? Y más a ellos, porque todavía tienen que venir desde Galicia hasta aquí, ¿no? Pero bueno, yo creo que tanto ellos como nosotros, pues ahí estamos dando la cara, ¿no? Oye, José Manuel, ¿qué planes tenéis para la temporada que viene? Pues vamos a ver, esto era muy claro. Nosotros, esta era de mantenernos y la siguiente es, lógicamente, tratar de avanzar un peldaño, si podemos, ¿no? Esa es lo que nuestra ilusión, nuestras ganas y para lo que queremos trabajar. Pues mucha suerte para Zierbena, gracias. A ti, hasta luego. Horrari da Zierbena, demoraldi polita egin dute, demoraldi serioa, 8. tokia haientzat, eta orain helburua noski garbia da haientzat, datorren demoraldian alba da koska bat gorago, baina koska hori batzutan aldapa eta mendia handia bihurtzen da, Ibon. Bai, oso zaila. Nahikoa esan duela ere ordezkariak, Erderaz, tratar de avanzar. Beste batzuk, hor beti diskurtso esan da, mailari eutxi, eta nik uste dut, ekonomikoki ez da okerren dagoen taldea Zierbena, eta zuzunegik iruditzen zait, bakarren bat, arrolari emato begiz jota izango dela, jende asko zagutzen du, eta nik uste dut, saiatuko dela Zierbena taldea indartzen. Horrek ez du gero, ondo esan da bezala, bermatzen zera, bai, emaitzak hobeak izango direnik. Ez da gutxi horik ere. Eta San Juan eusten ari da, 3-4 segundo porturen aurretik. Bai, eta unerik txarrenean San Juan eusten, alegia orain portu oraindik babesetik doa, eta San Juan laugarren kale hori ere on egiten ari da. San Juanek orain galduko du babes hori, Ordein, barra hori, txurrukarena. Txurrukakaia, bai. Txurrukakaia libratzen duenean, hor bai, horiek korrontea izango dute abra erdian doazelako. Eta portu oraindik babes pixka bat izango du. Laste joan berko du estriborrera, ez dagoeneko babesa galduta portu. Horreintxe duke estriborrera joz. Pentsak, gure katamaran hortxe kokatua da, beraz, orain poliki. Balizara hurbiltzen. Zumat metro gehiago imarretuen portuko nahi. 270 balizara iristeko, azken ziaboga egin. Haizea parreti jotzen orain. Haizea garbi sartzen da, zuzen. Haizearen aldetik eta ez dago askotan izaten da ipar mendebaldea danen, babesa izaten da, edo ki aldetik jotzen duenean, orain ez. Orain zuzen sartzen da. Eta portu eta Zierbena burrukan, bigarren posturako. Tiran oso urruti geratu da gaur. 21 segundu kalearekin sortea hondirik ez, eta esan bezala entrenatzaileak hori ere aipatu behar da. Gaur aldaketa mordoa egin du. Garbi dago hauek datorren demoraldiari begira. Mutilak ona etorri, estropada eman, eta hori dena ere kudeatu behar dela. Are eta gehiago, Galiziatik ona, horrelako bidai luzeak egin eta gero. 7 aldaketa Tirane gaurko honetan. Aurten alde horretatik ikustu dut Tiranek beste horretan baina aldaketa gutxiago egin dituela. Iaz eta oso arrunta izaten zen, Dani Perezek 7 mutil aldatzea. Begira, portu 7 segundura, Zierbena 8-ra. Oso urbil, Bai, oso urbil ibili dira Tiran eta San Juan. Eta ez dakit, hor San Juaneko 5. estriborra, zauten geratu, Hori izaten da hemen arazo, bat zabalatera. Bestea zabal sartu, eta bientzako tokirik ez. Besteak beste, estropa ere honetan, eta hori ere esan egin behar da kaleak estuago direlako. Araudia markatzen duen metro sorta hori, hemen ezinezkoa da. Behar bezala betetzea. Bueno, San Juan, Zierbena 9-ra, portu 10-ra, eta Tiran 23-ra. San Juanek kontrolpean du, txanda. Gaur ere kategorian San Juan, Atzotzuen tanda menpean hartu, baina urte borobilia esan nuke, urte on bati, oso on bati, gaur bukaera ederra emango dio,
Joseba Fernandezen talde. Gozatzen ari dira bekarra honean. Javier González, Portugaleteko presidentea daukat hemen, egunon. Egunon. Bueno, esta va a ser nuestra última entrevista, ¿verdad? Sí, eso creo. Como no coincidamos en otro sitio, pero en el mundo del remo creo que sí, que va a ser la última. Oye, regata en casa, despedida. ¿Qué planes tiene Portugalete para la temporada que viene, Javier, si es que lo sabes? Pues mira, lo intuyo, no lo sé, perdón, pero lo intuyo y lo que pienso es que tiene que haber una continuidad y lógicamente con lo que cada uno quiera aportar, pero sobre todo una continuidad. Y estar aquí, como le decía un compañero de Radio Euskadi ahora, en una de las temporadas históricas que está siendo del ACT, batiéndose récord casi todos los fines de semana, pues me imagino que con la continuidad y teniendo un equipo sólido se podrá mantener el equipo en la ACT. ¿Varios de los remeros quizás se vayan o sabes algo de esto? No sé, hombre, no es que no sepa, no te quiero engañar, pero bueno, eso es misión del nuevo presidente. Me imagino con su nuevo entrenador, o si sigue a Isperro, que tampoco lo sé, palabra de honor, el formar el equipo. Entonces no tengo ni idea si se irán, si se quedarán. Yo me despido de todos, que es mi obligación y no sé lo que será. ¿Y dónde vamos a ver a Javier González de aquí en adelante? Pues hombre, en el mundo que me he movido siempre, ¿no? En el mundo del fútbol, el mundo del deporte, y donde yo realmente me he movido, ¿no? Y eso es un poco lo que yo espero y lo que quiero que sea, ¿no? Suerte. Vale, oye, aprovecho una cosa, daros las gracias a todos, a Miquel, a Ivonne y a ti, por el trato que siempre habéis dado a Portugalete, a veces desde una opinión crítica, pero siempre constructiva, y agradeceros a todos, ¿no? La atención que habéis tenido con nuestro club. Muchas gracias, Javier. A ti, venga. Eskerrak baita ere, hemendik, Javier Gonzálezi, eta futbol munduan ibilbidea eginda etorri zen, arraun mundura, eta futbol munduaren bueltan jarraituko duela garbi entzun dugu. Tira ba, epe berri bat zabalduko da Portugaleten. Pase gerra, Eta San Juani 3 segunduko zigorra. San Juani 3 segunduko zigorra, itxura zor ziabogaren ostean gora bera izan dalako. Nik uste dut pala jo dituzela, Hor postgarren Endika López, estrigorra ondoan mutila, uste dut, iruditu intzait, geratu ote den ziabogatik aterata. 3 segundu, ala ere, beste txandako ontzi begira denbora hori aipagarri izango da, txanda honetan ez du eraginik izango, baina 3 segunduko zigorra ezarri diote epaimaitik San Juani. Guztiak erditik, laugarren galdetik. Hor da garbi, Pasai Donibaneko ontzi aurretik. Eta barkatu, Miguel, Meiraren denborarik eta ez dute hobetuko, Utzait iruditzen, aiziarek egiago izango da, baina ez dute hobetuko. 9 eta 30 markatu du Meirak. San Juanek 9 eta 34, gehiru 9 eta 37 joango da. Eta azkenean Zierbena 2. eta Jarrilera 3. 9 eta 44 Zierbenarentzat. Eta 9 eta 45 Portugaleterentzat. Eta hor da tiran 24 segunduko atzerapenarekin 9 eta 49 tirangoen denbora, eta ea zer dioen Arranas jaunak labur zara. Bai, hemen gaude berarekin, zorionak, txanda irabazi duzue, naiz eta zigorra izan duzuen. Bai, egia da txanda oso ondo irabazi dugu. Hasieratik izan da aurretik kostatzaigu jartzea, baina gero ja bukaerainoan izan da pixkate denbora gehitzen, eta hoen esan digute 3 segundoko zigor hori daukagura. Oantxe, aipaiekin behiratuko dugu nola dago, baina, hala ere 3 segundoko hori kenduta, gauzan behar genuna, txanda erabazi, altzan modu honenean bukatzeko, eta egia da guk oso konten gaude denboraldiarekin. Zorionak eman berdizkiogu BPX enpresari prestakuntza fisikoa egiten digute beraiek eta bereziki Xabier Murielei. Zen, prestatu digute taldea oso ondo eta egia da maila haundia eman dugula. Datorren denboraldiari begira, Xabier, zer? Aleginduko gea talde berdina mantentzen, jende gaztea dator beti ganen. Eta, gure martxan, beti hortxe, umil lan egitea, eta betiko moduan, astebukarero, burrukan, eta aldan maila hundiena ematea.
Bueno, eskerrik asko. Gauz bat esan nahi dizuet, eskerrak eman nahi dizuet zuei bereziki, bai zuri, bai Ibonei eta bai Mikelei. Euskal Telebistak egiten duzuen lana, elkarrizketa, txukuxu-muxu horiek esan da, nik uste jendea gehiago erakartzen nahi dela arraunara eta hori zuen meritua da. Eskerrik asko. Zeuri, eskerrik asko, benetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko Arranas jaunari eta bien bitartean bere ontzitik Azerre eta patroiak Ormazabalek aurkari azerretu espada zergaitik zigorra. Nik uste dut hori dela haien keska, baina epaileak ere hor daude erabakiak hartzeko eta 3 segunduko zigorra hor da. 19:17 kronoarekin geratuko da San Juan, 3 segunduko zigorraren ostean. Tarte bat Merkatal aholkuentzat eta berehala Oresko txanda hemen, El Corte Inglés bandera dugu jokoan. Agurterdi berriro, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Zuzenean gara, demoraldiko azken estropada dau. Portugaletetik ari gara, El Corte Inglés banderaren 40. edizioa. Lehen kaletik Hondarribi, 2. Orio, 3. Kaiku, 4. Kabo. Haizea pitimatik gotzen, 12-13 kilometroko abiadura orain, eta 3 nahiko prest dira, hori jo ez oraindik. Baina, zenen garbi ikusten den, Orio dagoen gune horretan hor korriente burua. Argi eta garbi ikusten da, ura beltzago, kanalare horti da, orain ikusten da oso garbi. Ni dominatzen den. Orio zeharo, 2. kaletik, estriborrera joko du, Kaikuk ere bai. Argi bandera txuria, irterako pronto denak, bandera gorria, bera! Hasi da, demoraldiko azken txanda jaun Andreok. Eta badoaz. Hondarribiak gaur estropada behar bezala amaitzean nahikoa du. Matematikoki txapeldun izateko, baina argi dago beste helburu batzukin ere etorriko direla. Kabo eta Hondarribi hasieratik indartsu. Kaiku eta Orio 2 segunduko atzerapenarekin, Orio 2. kaletik, Kaiku 3. Eta biak, Hondarribia eta Kaborekin, pentsa 2-3 segundu galduta, bere ala. Korronte gehiago ere badute, eta Hondarribia, esan da ari gara, oso ondo ateratzen ari den ekipoa, azken astea betan. 6 aldaketa eginda, baina nosek mutil guztiak berriña izan ditu azken asteburuan ere lanean, lasaiago gainera atzo Bermeon garaipena lortu eta gero. Eta guzti estropada, gaur Ander Zelaia, Lizarralde eta Sagartzazu, estriborrean sartu ditu eta bagorrean Egiazu, Gutz, Bilbao eta Nerretxar, eta 9 arrobiko muterik. Hori orain epaia esaten ababorrera joateko. Eta haze hogita artekoa prestatu dioten Kaikuri, Kabo eta Orioren artean. Hemen ikusten dugu ederki. Hor elkarren gainean doa. GPS-ak ematen digu norabidean non diren denak. Eta bin bitartean Hondarribia lehen kaletik bat artea zabaltzen. 6 segundu Kabori, 7 Kaikuri, 9 Oriori. Hemen Orio, eta hor bi aldaketa eginda. Josu Indo, ohiko estriborrankekoa, hor lehorrean utzi da, Etxeberria sartu du, Unai, Anketik, eta baborrean, Karbalida sartu du. Horratzetik irakoitz, jendeari jarraitzeko zen ez. Hor oso erreza izaten da, hain gertu daudenean, jendea, kontzentrazioa kaltzea. Hondarribik errenta, 7 Kaiku, Kabo ere bai, hori jo 9. Hemen Jose Luis Kortaren kuadrilla. Eta Jose Luis Kortak hementsuenekin amaitu nahi izan du. Rotaziorik gabe, Ibon. Hori da, Zarautzen irabazi zuen bandera, hain modu diziratxuan, kontxan egin duena, betiko. Eta dakikun azkenen Palazulozek tokia egin du, Javier Agirre Gomez Kortak ere bai, nik nabarmenduko nuke, gaur aurten mutil horren lana, Hortun eta Ordei bain ibili, hor ez dute asmatu, hor punta-puntan jartzen mutile, eta hor dute kategori egin Eta hor dira Kabokoak, demoraldi galantak egin dute, Galiziako ordezkaririk onenak, demoraldi honetan, Igo eta Nola gainera, Cabo da Cruz. Igaz hementxe, playoffean ikusi genuen. Ia ustekabean lortu zuten. Eta pentsa, ohitu egin gara, atzo desan ohitu egin gara, hauek handiekin ikusten, Hondarribia Orio eta Kaikurekin, baina urtea aparteko egin dute. Begira, Hondarribia orain, lentzeuan errenta, galduz, eta ziago ganako beste segundoren bat edo beste,
normalenak altzea izango. 5 metro. Ondarribi Kaikuri 3-4, Kabo ere hortxe da, eta Orio 6-ra. Eta Mikel Orbañanosen hitzak ere, ekarri nahi ditugu pantailetara, Ondarribiko entrenatzailea bera, denboraldi ederra egin eta gero gaur ospakizunen eguna da Hondarribiarrentzat, eta hauxe da Orbañanosek gaur estropada aurretik Euskal Telebistari esandako. Bai, bueno, atzoko lan onari, urte guztiko lan onari, gaur egile esan borobildu ineko genduke, eta berriz estropada txikun bat ite deun, eta, bueno, danok parte hartuz, ondo bukatzen urte. Bueno, gure aldetik da honetik anbeintzak jongo gauzak ondo itea, eta ala baldin bada itzai, bueno, ez gendukela arazorik behar. Baina, bueno, gian kaletikan junberko dugu, eta seguru aski tokatze una tokatutare lan hona iteko aukera izango dula. Ekipo! Eharra! 20 parte boga! Partea gutxitu daba, segundu batean 3 arraun elkarte ditugu eta Orio 5-era. Nola aldatzen den hemen. Estropada. Claro, eta Orio 4. kalean eta ibilida eta 2. kalera joan behar. Nabarmen, 2. kalea gaur, nabarmen, ura gora dela, kaskarrena izaten. Ura bera denean, orduan 3. txarragoa izango da. Gaur 2. kaleak ez du eskapurik. Ondarribi Kaiku eta Kabo segundu bateko tartean, Orio 4-5-era. Portuk 5-0-0ko denbora markatu du. Aurrez. Hemen txeditu. Pare-parean. Bi berdean. 5-0 pederatzi. Ziabogan. Ondarribi eztera nobeto. Ziabogak Kaikuk estuago hartzen ditu eta estuago ateratzen da Hondarribia, baina urte osoan zen. Hori bakoitzak egin duen aukera da. Portak nahiago izan du, edo Zurinagak. Egun estuago sartu eta estu atera. Hondarribia berriz dut zabalago sartu eta zabalago ateratzen da. Kabok 5-11, Oriok 5-13. Lehen luzeko denborak eta aurreko txandakoekin konparaketa egin da, kaskarago, baina joan eta etorri egin behar da, orain 2. luze honetan nola moldatzen du. Kaiku eta Hondarribi estropadaren buruan, Kabo 3, Orio 4, ea orain. Nik uste dut orain, Mikel Kaikuren helburuak izan behar duela, Kabori segundu batzuk batea, gero 3. luzean, 4. aprobetxatzeko kalea. Kalea irabazteko. Kabori kalea irabazten badio, estropada jarriko zaio, era. Eskura jarriko zaio. Begira, Hondarribia berri zuen erdira doa, Kabotarrek estropada bikaina eginaz, eta hemen gaude Joaquín Rodríguezekin. Muy buenos días. Buenos días. Bueno, se acaba esta Liga San Miguel, tenemos a Cabo peleando por ese 4.º puesto, hoy haciendo una bonita regata. Por ahora sí, esperemos a ver cómo termina esta regata, cómo termina esta manga. Bueno, para el año que viene, ¿qué me puedes contar? Bueno, pues ahora nuestro principal objetivo es amarrar a la tripulación que tenemos o a las tripulaciones que tenemos. Y si podemos conseguir algún refuerzo, pues mejor que mejor. Tenemos que mantener este equipo, que es muy buen equipo. Ya no seréis 2 los equipos gallegos. Enhorabuena también por la parte que os toca por Meira. Gracias. No, ahora ya somos 3. ¿Cómo has visto el playoff? Bien, dentro de lo que se pensaba, y otra vez ahí muy apretados los del 2. al 4. Bien. Mucha suerte para Cabo, Joaquín. Gracias, eskerrik asko. Hor da beraz, Kaboko ordezkaria, denboraldi ikaragarria egin dute eta txapela kendu behar dugu. 2. ontzi bat ere badute, emakumeak ere bai, arraun elkarte benetan haundia da. Eta lehen Hondarribia itatu dugu, eta Kabo gaur, 14-tik, 12 minutil arrobik. Horentxe Kaiku, Hondarribiari, segundo pare bat sartu dizkio, eta gero kontuan har dezagun Hondarribiak ziago hartzeko zabaldu egin beharko duela. Kabo gainera gaur arroia ere aldatu du, Martin Leboran kokatu du Gustavo Vázquez prestatzaileak, eta hauek ere kudeatzen dute ederki
aldagela, behar den bezala. Bueno, estropada handia ikusten ari gara, Kaikuk orain Hondarribiri 3, Orio Laura, Kabo bostera, zez berdina, korrontearen eragina ikaragarria da, eta estropada ere honetan, eta zez berdina joana, eta etorri. Pentsa, Hondarribia minutu terdira guztu, 6-7 segunda horretik zela, era bat balintzatzen du korronteak gaurko estropada hau. Celebre egintzaitola Zurinagak, 10eko askatu duen zaharraren, omenez, alegia kortaren aurrean, esan du, 10 zaharraren aurrean. 4 segundu, Kaikuk Hondarribi eta hori, Kabo bostera. Eta Kaiku Kabori kale irabazita. Hor 4 segundorekin aukera izango du jartzeko. Orain Hondarribia zabaltzen, eta Orio ere, denbora asko galdu egili da, baina orain errekuperatzen. Nik uste dut. Hortxe dira, hori jotarak orain bigarren tokian kokatu nahian, eta Hondarribi gehiago sufritzen. Orain zuzendu egin behar norabidea, gehiago behar bezala egiteko. Eta orain uste dut beste segundure bat galduko dela Hondarribia. Handa Kaiku. 9:23. San Juanek 9:26 markatu du. Orio. Eta Kabo. Orio baino beto irten da, maniobra horretatik. Eta bai Hondarribia ere. Hondarribia ere hortxe sartu da. Hondarribiak ikeragarrizko zio, begira Orio, nabarmen. Azkarra asko. Begira Orio, segituan Kaikuren uberara nola doan. Kaikuk kale irabazi, ezin du, Kabo 3 da, Hondarribi 8, Orio 9 orain. Zer den estropa eremu hau, Orio 4 segundura zetorren Hondarribia eta Kaborekin, eta minutu batean, begira, ara joan behar, korrontea zaizteko, haizeak ere gora egin du. Kabo 2 segundura, Hondarribi 8, Orio 10-11. Aldaketa handia estropada honetan. Horra, Orio, Kabo eta Kaiku 4. kalean. Kaikuk badaki orain, hortzak ez tututa heldu egin behar dela azken ziaboga egiteko, eta gero aukera izango duela bandera irabazteko, demoraldiko azken bandera irabazteko igur. Bai, eran dauka, nik uste dut orain Hondarribiak lehen bezala segunduroen bat edo beste errekuperatu dezakela, baina... Eta Kabo estropada egiten, Hemen maniobra errepikatuta. Eta Kabo gainera bukaeran oso kuadrilla sendoa da. Begira nola sartu diren Orio eta Hondarribia, eta ia baten arretzen. Al final le rematamos. Atera dira, baina estropada eremunek hori dauka, Iñaki Arostegi, egunon. Bai, egunon. Lanerditan, nahiko ondo eman dozu eziaboga, baina gero galdu egin dozu esertxo bait, Bai, nik uste mutilak kriston estropada egiten nahi diala, gaur argita garbi bigarren kalea txarrena da. Bai, ja irteratikan ia lauraino joan gara, bizkat korrinte horita egiteko, baina oso ondo bigarrengo ziabogarte bintzat oso ondo defenditzen nahi dira mutilak. Eta, hain berri zebaki hirugarrengo luzen asko sufritu berko dula, korrinte guztia jaten nahi galako. Baina, berriz esatet uste oso ondo, estropa oso nahi nahi gala eta oso ondo nahi gala defenditzen gara gure lana. Iñaki, gaur hemen Portugaleten San Miguel Liga hontako azken estropada dugu, datorren urteari begira jarriko gara, ze berri? Gu berri handik ez dakau, gu garbi dakagu gure proiektuan sinisten deula eta aurren urteako nalik eta entrenatzaileak initzein da dakau, Igorrekin oso guztua gaudegu, beha jarraituko du urren urten eta hortik aurrea lasaitasuna daukagu urren urte behira. Sorterik onena, Oriorentzat, eskerrik asko. Venga, eskerrik asko. Hor dira Oriotarren ordezkariak Arostegi jaunak etorkizunari buruz esandakoak, proiektu aurrera, agintaldiaren errematea izango da gainera Ibon. Azken urtea, Ibon Nuegun presidente dela, sartu zen zuzendaritza, hau 3. urtea du, lehenbiziko urtetik Makasagaren aldeko apustu egin dute, eta agintaldia bukatzeko bintzat, proiektuarekin aurrera jarraitzen dute.
beti gora, lana eginda, aurten itxaropen gehiago, liga hasiera ikusita gero, baina hor dago, Gipuzkoako txapeldun eta lau garaipen, San Miguel Ligan, eta urrengo denboraldiari begira, Orio Arraun elkartean ere noski. Kaikuk Kabori lau, Hondarribi bederatzira, Orio 11-ara, San Juani, segundo bakarra. Konparaketa, bien artean, Kaiku eta San Juanen artean bat, baina Etorri, San Juanek lehen luzean 5-0 egindu eta Kaikuk 5-0 bederatzi. Gero, bigarren luzean, Kaiku etorri, azkarrago etorri. Baina, hau misterioz beteta dago eta korrontearen eragina hemen lehorretik ezin finkatu eta San Juanen Mikel gainera, horna burruka. 3 segundoko zigorrare izan du. Bai, Kaikuri eran jartzen ari zaio, Hondarribi haune honetan ja respeto guztiarekin izan da estorpadatik kanpo. Bai, Orio eta Hondarribi aukerari gabe, izan nahi du, banderarako. Eta zer den, kalea erabaki horra izaten da, hemen eta beste zenbait tokitan ere bai. Kaiku gaur 3. kale horri, rendimendu bikaina ateratzen ari zaio. Hemen Hondarribiarrak, txapeldun, bigarren garaipena, izango dute San Miguel Ligan. Eta urteak aurrera doaz, eta Palmaresean ere toki hori hartzea komeni da, Hondarribiarrentzat bigarren garaipena eta Gipuzkoarren garaipenak aruntza joan dira, Hondarribira, San Miguel Liga honetan. Okerrezpanago, liga irabazi duen Gipuzkoar talde bakarra. Eta bigarrengoa gainera. Hondarribia 2006an irabazi zuen, orduan ere Orbañanos, entrenatzaile. Beste labealdi, beste belaunaldi bateko jendeari gintzen. Orduan, eta begira, 8 urte geroago, azkeneko 5 minutoetan okerrik ezpada, berea izango da. 15-0 Kaikuk, San Juaneko 15-0 sortzikoa markatu du, Kabok 15-0 bederatzi, Orio sortzira, Hondarribi 13-ra, eta orain maniobra ostean Kaikuk Kabori 7, Hondarribi 13-ra eta Orio 14-ra. Bai, begira, Zurinagak, alegre alegia, aizearen alde. Normalean aizea alde denean orain bezala eskatzen du arraunketan nahi bada pixka bat mostu. Bila hon beste joan gabe, eta ondo bukatu. Eta erritmoa ere igo. Hori eskatzen, azkar atakatuz. Aizea ere hor begira, garbi ikusten. Nola atzetik zuzen sartzen du. Escúchame los 13, vamos a golpear. Eta orain Kabok egin duen maniobra ere oso ohikoa izaten da. Kaikuren ueran sartu, hor trenerua azkarrago joaten delako. Kaikuk tarte handia, Kabori bederatzi. Konparaketan, Kaikuk San Juani 6-7 gehi 3. Zigorraren zamare hortxe da. Aurrena zara. Frantxis González Etxabarrirekin gaude hemen, ordezkarien armaia honetan. Egun hon, Frantxis? Egun hon. Beno, Orbañanosekin hitz egin dugu estropada aurretik gaur, estropada alik eta txukunen egiten saiatuko ziela, eta saiatzen ari dira, baina gaur badirudi bandera beste batek irabaziko duela. Ba, jala da, gu bagenekien ja kale sosketa egin denetik, ja bagenekien zeinak ezin zuen irabazi, eta, bueno, hori guri tokatu zaigu. Hala ere, bueno, burruka egitera atera gera, regata txukun egitera, gaur ere gazteekin barruan, eta aukera emanez, bueno, jende gazte hori, bueno, estropada potenteak egiteko eta garatzeko. Ez uste handirik ez da egongo, eta zeuek irabaziko duzue aurtengo San Miguel Liga, bigarrena zeuentzako. Bai, hori da, gu arro sentitzeko moduko lana egin dugu da gozoan, nik uste dut trainerik azkarrena izan garela erakutsi dugula, estropada ere askotako errekorrak buskatu, orduan nik uste dut lana oso nahi. Frantxi, ze plan datorren denboraldirako? Bueno, gure plana jarraitza da, bide honetatik jarraitza lanean, bueno, ekipoa albadugu mantendu eta hori izango zen guretzat garaipen handia.
Eta arratsaldean Henrian, zer? Bueno, nik uste dut festa handia ospatu behar dugula, lorpena ere halako xea da, ez da bat ere zaila hemen dauden mailako ekipoen artean garailea ateratzea, asko kostatu da, denboraldi osoan hor egon gara burrukan, eta azkenik lortu du. Eskerrik asko eta zorionak, Frantziz. Eskerrik asko. Arratsaldeko 7:00 izango da ongi etorria, Hondarribian, udaletxea lehenengoz, eta gero kofrarian, betiko ohitura mantenduko dute Hondarribian, eta ETB kasaten bidez izango duzu hori zuzenean ikusgai. Euskal Telebistak hor emango dio errematea, arraun demoraldiari, gaur jakina hemen oroa nola jasotzen duten ere, eskainiko dizugu zuzenean, eta arratsaldeko ongi etorria ere bai Hondarribitik. ¡Kaiku es el amo! Egira zer dioen Zurinaga. ¡Para abogar! Kantari ezin behar du, ¡Y San Juan! ¡Y Hondarribi te puede ganar! Hauxe, ez genuen sekula ditu, kantaren letra esan du. Equipo, 20 últimas! ¡A morir! Animatuta, hemen ligako txapeldunak Hondarribiarrak. Danak erdiar dira datoz, horrote aprobetxatzera, eta Kaiku, beste garaipen oso poli bat eramango du. San Juanen demora 7 segundutan hobetzen ari dira, zigorrarekin 10. Bandera, Sestaokoentzat. Klubak antolaketa lanak ere bai, gaurko estropada honetan, El Corte Inglés banderan, eta erremate ederra izango da hau, Kaikutarrentzat. Kantari. Pospozeidoa. Kantari. Hauxe ez genuen sekula ikusi. Zurinaga. Hau da marka. Bai, Kaiku! 19:27. Kabok azkenean bigarren postuari eutxi. 9 segundura. 19:26. Kabok gaurko bigarren postua. Oriok 19:28. San Juanek baino bat gehiago. Eta Hondarribik 19:43. Kaikurentzat bandera, irudinetan dituzuen hauetzat, Hondarribiko arraunlarientzat, San Miguel Ligaren 12. edizioa, eta haientzat bigarren liga. Berdeak beraz posik gaur hemen alde batetik Meirak, igoera lortu duelako, Galiziak 3 ordezkari datorren urtean, izango dutu San Miguel Ligan, Kaikuke azken bandera irabazi du, liga nahientzat 3. Eta Hondarribiak liga gaur amaitzean nahikoa zuten, eta amaitu hortxe, txukun amaitu dute, eta gaurko 5. postu horrekin matematikoki goian 203 punturekin ligako txapeldun Hondarribia, eta azken bandera Kaikurentzat. Hondarribi, Orio, Kaiku, Cabo da Cruz, horiek lehen 4 postutan ligan, gero San Juan, Portugalete, Tiran eta Zierbena, azken 4 tokitan San Pedro, Urdaibai, Astillero eta Pedreña azkena, eta matematikoki maila galduta gainera aurrera zara gaurko irabazleekin. Zurinaga eta arraunlariak pozik bakarrik ez, hemen gaude Pedro Maria Bandorekin, egunon eta zorionak. Eskerrik asko. 3. bandera non eta hemen etxean. Bai, egida, ez da, amaier nahiko polita, 3. bandera, 4. garipena, eta, bueno, ematen du Corte Inglesen beti, bueno, ez dakit uste dut 10. dela, eta nara goziatzen dugun azkeneko estropada aurretik ateatzea, ez da, posi. Pedro Mari, gaur bukatu da San Miguel Liga, 2014ko San Miguel Liga, datorren urteari begira, ze plan ditu Kaikuk? Bueno, alde batetik entrenadoria badeko oferta datorren urterako, eta, bueno, beti movimentoren bat egongo da, asko horik ez, baina, bai, movimentorik arrorin arten gutxi, baina egongo da. Kortak ez du bai estatu orduan jarraituko duen ala ez? Bueno, nahiko, bere nahiko motibatu da dau, eta nik uste dut jarraituko duela. Eren arabera, hortxe dau plantilla ikusten, eta, bueno, parte hartzen bere bai, datorren urterako plantilla begira, eta uste du bai ez. Denboraldiaren balantzea, labur-labur? Bueno, hasikeran, Josuli bera nahiko katastrofista zen, esaten eskoen berak bigarren txanda mantentziko, problema izango dituela, eta, bueno, apurka ikusten ja usteiatik aurrerantza,
bueno, ez ligarako, bakenikean ligarako ez genukala plantilla, baina no se peinen ataratzeko eta, bueno, susteko lan bat edo irabazteko gai ginela, eta, bueno, hortxe izan da, ez da, nahiko erregularra atara dugun tripulazio ondo egon danean, nahiko erregularra izan garela, eta postasunez. Zorionak eta gozatu, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. Hor dira beraz, Kaikuko ordezkariaren hitzak eta datuak errepasatuko ditugu orain. Azken sailkapena jaun Andreok gaurko egunean Kaikuk 19-27, gero Kabo 19-26rekin. San Juan, Orio, Hondarribia, Zierben, Aportu eta Tiran. Hor dugu gaurko sailkapena eta Kaikuk erremate polita eman dio, El Corte Inglés bandera irabazita, aurtengo denboraldiari, 3. garaipena haientzat. Eta errepasa dezagun orain azken sailkapenean, Hondarribiak 203 puntu. 203, Hondarribik 183, Oriok, Kaikuk 170. Cabo da Cruz, 4. merito handiko denboraldi eginda Galiziarrak ere. 128 puntu. Gero San Juanek 120, 5. Portuk 6. tokia, 7. Tiran, 8. Zierbena. Eta azken lautokitan San Pedro, Bermeo, 4 garaipenekin, Bermeotarrak, Astillero eta Pedreña. Pedreña datorren denboraldian K-ligan arituko da. Eta hauxe da azken sailkapena San Miguel ligan. Azkenean errenta aipagarria. 10 puntu, Hondarribik 2. Hori Ibon. Bai, harintzen pentsatzen, Kaikuk Miguel 3 zeare dituela. 3 bandera Donostian irabazi zuen, Zarautzen eta gaur 3. du. Eta 10 punturen inguruan, bai, hor aipagarriena niretzako da Orio liga zenin ondo hasi zuen. Bartzelonan irabazita, lehenbiziko azte bukaretik Galizitik bueltan 7 puntureko altxorrarekin etorri zen, eta nik uste dute Hondarribiaren garaipena horixe izan dela. Horri atzetik hasi eta pixkanaka buelta ematea. Eta orain arduradunen ontzire goko dira denak, lehenik eta bengoz Karpintero, patroien sailkapenean esan dugu, lehen dikan ere, gaurkoaren aurretik matematikoki txapeldun zela. Gaur Martin Leboran Kaboko gazteari 3 puntu eman dizkiote, hor Mazabali 2 eta Karpinterori beste puntutxo bat. Eta patroien sailkapenean Karpinterok Zierbenakoak irabazi du saria, 23 puntu Vicente Karpinterorentzat. Aranberrik Bermeoko patroiak 19, Zurinagak 18, gero Amunarriz 10rekin. Nik uste dut Karpinterok estropada denetan ez, baina gehienetan gainera puntuak lortu dituela, Eta ontzi festa ikaragarria hemen. Traineruak, bestelako ontziak, eta langile batzuk ere bai, aldarrikapenekin. Hor da Karpintero. Vicente Karpintero. Kaixa sariaren jabea, patroirik onenari eskainitako saria. Zierbenako patroiak irabazi du. Semearekin hortxe da, Mikel. Eta semeak. Zenote dagoen alaiago, ez da errexe izango egite. Semea bai aita ere, lorpena handia berarentzat. Izugarrizko lorpena da. Eta nik uste dut sari honek ere, asko hitz egiten da sari honi, baina Zierbenaren urte on honi, ematen diola beste grazia bat ere bai, eta palmarezerako eta hortxe geratzen da hori. Neguko lan asko, bulegoetan klubetako ordezkarientzat, beti esaten dugu, liga hau klubena baita. Eta besteak beste nik uste dut patroirik onenaren zelkapenari ere bueltatxo bat, errepasotxo bat eman behar diotela. Teknikaren aldeko apustua egin zuten aurten eta neurketak eta GPS-ak eta kronoak hor garrantzia handia izan du. Baina nik personalki behintzat uste dut teknologiak asko laguntzen du, baina patroiaren lanak badioela oraindikan teknologia bidez bakarrik neurtu ez daitekeen
beste zerbait ere bai. Hori da, esate baterako aginduak nork ematen dituen hoberen edo, zenden psikologo hobea edo, bai, hori ez dago neurtzerik, baina nik uste dut ez dagoela behar den bezala hitza kasuetea gokina, logorratuta, bai, hau, jende asko kalean geratzen du, galdetu egiten du jendeak, baina hori nola neurtzen da, eta nik uste dut San Migueligak ez duela lortu oraindik, behar den bezala azaltzea, bai, patroionaren sari hau, honek nola funtzionatzen du. Teknikoki bi parametro neurtzen dituzte, batetik balizara hurbildu aurretik metro horietan ziaboga egin da gero berriz ere maniobra amaituta, metro horietan azkarren zein, kuantitatiboki nahiko objektiboa da hori. Eta gero, ibilbidea zenbat metro egin dituzun ibilbide osoan, baina datu horiek hotzak dira, beste hainbat elementu osagarri ere badira patroiaren lana mahai gainean jartzerakoan. Bueno, orain ohore Kaikuri. Kaikuk garaipena hemen, El Corte Inglés banderaren 40. edizioa, berehala hartuko du Zurinagak, abesten ere ikusi dugu posik, orda txapelarekin, eta Kaiku Arraun Elkarteko partaideentzat demoraldia errematatzeko oso garaipen egokia gaurkoa Ibon. Bai, oso egokia, eta hau txorakeria dirudi, baina urren urteari begira, orain arraunlariek hilabete terdian edo jai izango dute, azaro hasierara arte, eta honek noski horrela bukatzea, beste grazi bat eta beste pos bat ematen du, zalantzari gabe. Zurinagaren posa ikusita, argi atera daitezke hortik ondorioak, eta Jose Luis Korta bera ere oso posik izango da. Apustu garbia egin du gainera, aldaketarik gabe, bere gustoko kuadrilarekin, eta serio azken momentura arte. Kalea ere aldeko tokatu zaie, eta aprobetxatu egin dute, eta aurkezpenean esan dugu hasieran, hau ez da gutxiesteko moduko bandera bat, Corte Inglés bandera, nik uste dut ligan sartzearekin balitekeena da, indar pixkat edo prestigio pixkat galdu izan da, akaso ez dakit garai batean, hau Kontxa, Zarautz, hemen Erbion, eta monstru estropa da, bi egunetan jokatzen zena, hemen buruz harina izan, 1988 milioi bat ematen. Zara Zurinagarekin ikusten dut ontzian, aurrera Zara. Bai, hemen gaudea zer Zurinagarekin, zorionak lehenengo eta be. Eskerrik asko. Bueno, ¿cómo has visto la regata de hoy? Tercera victoria de esta temporada. Ya eran cinco segundos puestos, yo creo que ya tocaba, ¿no? Hemos tenido suerte con la baliza que queríamos. Teníamos muchas ganas de remar aquí en casa con nuestra gente y el día perfecto, va a ser perfecto. ¿A quién le dedicas esto? ¿A quién le dedico? A toda la familia Caikutarra, a toda la familia de los remeros, que son los que nos aguantan y nos cuidan, y en general a la afición del remo, a la afición sana del remo. Vete a disfrutarlo, gracias. Zurinagaren posa, abeslari lanetan ere ikusi dugu, azken metroietan, azken luze horretan gozatu ederra hartu du, eta Kaiku banderarekin badoa, eta Hondarribiarrak helduko dira orain ligako nagusiak. Liga garaipena berriz ere Hondarribiak 2006an lortu zuten lehenengoa, orain 2014 urtean Hondarribik berriro garaipena lortu du hemen. San Miguelen ligako lehia honetan, demoraldia luzea da. Ekainean hasi, irailaren 3. asteburuan orain bukatzeko. Gora Arraunak, Kaiku, hortxe duzue, zorionak Kaikuri, gaurko garaipenak zapore ederra utziko die, atsedena hartzeko, eta posik joango dira orain demoraldia amaierako azken bazkari horretara. Mira, Xaxa Hermo eta Kamatxo, hauek iaz hasi ziren, titular postu agertzen, eta izan dira, Kaiku berri honetan, era bat egon kortu diren bi titular. Laugarren tostan, gerri-gerrian. Oso kuadrilla egokia, prestatu du azkenean berriro Jose Luis Kortak. Orduzu, helduaien jauna, Hondarribiarren presidentea, Zara Gandararen inguruan. Josemi, egunon. Bai, egunon. Eta zorionak. Bai, eskerrik asko. Denboraldi bikaina egin dozue, 7 garaipen lortuta, 7 bandera, 2. San Miguel Liga, balantze ezin hobea da, ezta? Bai, ezin hobea da. Urtea zilean hau ezaten baldin badigute, ez ginen sinistatuko, ez? Oso demoraldia zoragarria joan da, ligan noski, ligatik kanpo ere bai, txapelketan ere hor egon du bera, estatuko txapelketan ezik, Kontxan ere, kriston Kontxa egin dugu,
Urdaibai zoriondu barra da, eta ligan lan handia egin behar izan dugu hori handi bat irabazteko. Datorren denboraldiari begira lanean hasi zaretea da? Ez, egia esango izut, hau bukatu beharra genuen. Ja, aspalitik zaboratzen ari ginen, baina bukatu arte ez duzu, eta orain pixkat ospatu beharra dugu, lasaitu eta gero hasiko gara lanean. Eta gaur gainera 7etan, Hondarribian, sekulako festa antolatu duzu, ezta? Bai, merezi du. Festa antolatzea. 7etan joango gara udaletxera, gero handik Arrantzaleko Fradira, eta hauek unek historikoak dira guretzako, gure herri jantzako, eta ospatu beharra dire. Norekin gogoratzen zara, une honetan? Arraun elkartetik pasatu diren hainbat eta hainbat pertsonataz, ez? Gu gaur ari gara momentu hauek bizitzen, minen aurretik ez baziren uraiek hortikan pasatu eta uraiek ez balin bazuten lanari hoin, adibidez Miguel Bernedo bat, gu gaur ez ginen hemen egongo. Eta jende guzti horreri zuzentzen dugako garaipena. Zorionak eta ondo ospatu. Bale, eskerrik asko zuei. Zorionak Hondarribiko Arraun elkarteari, presidenteari, bere laguntzaileei, herri osoari, Arraun elkarteari, garaipen handia gaurko hau, eta egile esan egun ederra izango da haientzat, eta arratsalde zuzenean izango duzu ikusgai ongi etorri hori Euskal Telebistaren bidez, ETV Kasat katearen bidez. 7etatik aurrera. Eta orduaz Hondarribiarrak, orain banaka igoko dira, San Miguelikako agintarien ontzira, elastikoak, txapelak. Irunak atostan. Garai bateko arrantza trenerua dirudi. Arrantza goten ziren treneruak. Hiru arraunari tosta bakoitzan da. Hori beha guztionen zorrera edo hori sustraia. Orduaz Hondarribiarrak, Kaikutarrek ere festa ederra antolatu dute, beraien ontzia ekarri dute, bandera mordo bat, hemen irabazietakoak sartu dituzte ontzian, eta hauek ere pospozik amaituko dute demoraldia. Eta orduaz Hondarribiarrak, banaka gora, hor dira, txapelak prest haientzat, plastiko horia ere bai, eta gazte eta veteranoak denak hor elkarrekin, oso momentu polita hauentzat, Ibon. 2006an irabazi zuen hori izan dugu, orduan beste jende batekin, eta uste dut, orduan zeuden arraunlarietatik oso ertzaldai, antzen, Asier Puertas ere bai, Gontzalo Carrion, eta Mikel Orbañanoz, Inigo Bertiz ere bai, antzen, eta iruditzen zait, beste inorret zegoela, Orduan antziren Xamu Kanpandegi eta Olaskoa da, Mendizabalaiak egiten antzeudela, eta begira, 8 urte eta gero, Hondarribiak garaipen handia. Hor, oraintxe, bai, enbarkazioa sartu berri den, gizon horren eskutik, Orbañanozen eskutik. Hor dira, Hondarribiarrak, Osertzaldai, veterano handia, Xabi Etxebeste. Etxebeste beste lorpen handia, Kaikurekin garaipena bata bestearen atzetik, orain Hondarribira jonda, Hondarribikin beste liga. Orion ere bazituen, Castron ere bai, joan den toki guztietan egin du, titular izan da, suertea ere behar da, kuadriliak eta entrenatzaileak asmatzea, baino... Norberak ere jarri behar du, indarra eta kaia. Iritzi pertsonala da, nik iruditzen zaita aurtengo fitxaketarik onena, San Migueligan Xabi Etxebeste izan dela. Bai, badakigu mutil oso harina, 71 kilo, luzea. Eta ben koroa! Hondarribiarentzat! San Migueliga bigarren aldiz, hor da koroa, garaile guztien izenekin. Eta Hondarribiarrek hor dute koroa. Zenbat entrenamentu gogor, zenbat ergometro saio, zenbat petralaldi, eta azkenean batek lortzen du garaipena, eta hori 2014 urte honetan Hondarribia izan da, Hondarribiko Arraun elkarteko protagonista. Gustu asko, zerbeza ezten du. Txukuna jarri behar dute trenerua, gaur ere. Zara gure lankidea eta hor Josera Mikeo kamara. Ederki busti eta irtengo zaizkigu. Baina hau da ospakizunaren garaia. Hondarribiak irabazi du errenta ederrarekin amaieran.
10 puntuko errentarekin irabazi du Liga Orio, Kaiku eta Cabo da Cruzen aurretik. Eta Hondarribiaren abestia, entzun dezagun. Arraunlari eta zalea denak abeste. Hori poza Hondarribitik jende asko etorri da gaur. Autobusak antolatu dituzte. Bost bat ustez gutxienez etortzeko zinela. 10 eurotan uste dut bidaia, bokadilloa eta freskagarria. Klubeko parteidentzat ere oso egun ederra, orain hemen Baskaria, beti egin izan duten bezala, eta gero zuzenean ongi etorrira aurrera, Sara entrenatzailearekin. Mikel Orbañanosekin nago hemen, zoriona. Bai, eskerrik asko. Bigarren San Miguel Liga, 7 bandera eskuratuta aurten, eta zu gainera ez duzu inoiz utzik egin. Bai, egia da, gauza asko dira, ez? Egia ez da, Arraun elkarte oso honakin baita, elkarte hubea, jende oso honakin, eta azken finen, garaipen guzti hauek lan horren ondorio izatea, eta aldortatik, genekin gure eskura zola, egin inbertzan, oso demoraldi bikaina indeu, eta danan hori menez, oso pozik gaude. Hau nola ospatuko duzu, Bai, egia esan, enbazte batekin, eta honeko bain duke, ongi etorri bat baita merez, herriak merezi du, eta beraiek badekigu ondo portatuko gara gukin, eta ospakizun horretara jungo gara gau. Nori eskaintzen diozu, garaipen hau? Egia esan, hemen urbildu dian jende guztiak ez, hasi familiatikan, eta berai, arraunari bere ustez aurten, erakutsi dute oso, maila handik eman dutela, eta aldortatik, berai eskainita, arraunari. Segi ospatzera, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Orbañanos, lan handia egiten, demoraldia joan eta demoraldia etorri, ibilbide luzeko prestatzailea eta diamante bat Hondarribiarrentzat. Bai, oker espanago, 2002 urtetik, 2002 edo 2003, horikia dauka zalantza, Hondarribian dago, eta garaipen handia lortutakoa, eta begira, liga bat, gaur dagoen mailarekin, hor liga irabaztea ez da broma, eta bestia aipatu beharrekoa, niretzako da, irabazi bai, baino gaur 9 arrobiko mutil barruan dauzkala, fitxaketak ere, egin dituzte, bai, aurten izate baterako Xabi Etxebeste bera, bai, baino ondo, lanean oso ondo ari da nire ustez Mikel Orbañanos. Joseba Amunarriz patroia, aurrera Sara. Bai, Joseba, zorionak. Eskerrik asko. Bero, bigarren San Miguel Liga, hau nola onartzen duzue? Urte guztiko lana oso ondo egina eta ekipo bat ez bakarrikan kluan gauden arraularia bai direktiba, bai guztiei. Lana ondo egin deulako eta ekipoa demostratu da urten oso askarri bidela. Eta regularrena esan da eta liga itxea. Zer esango zenieke zure arraunlari guztiei? Eskerrik asko, hartu dauten pazientzia nirekin, eta eskerrik asko hane azkar ematetik estropa guztietan. Eta zaletuei? Disfrutatzeko. Gutxitan irabaziko liga hau, aurten irabazi dugu, demostratu dugu, eta disfrutatu dute uda guztia, eta gau disfrutatu zuzera. Bazei gozatzera, eskerrik asko Joseba. Bale, eskerrik asko. Joseba Amunarriz, patroia handia, itxasoaren baldintzak nahazten direnean eta maxutasunez modlatzen den gizon nahi bon. Bai, eta ondo mugitzen dena estropa eremuan batera eta bestera, eta nik uste dut Mikel Orbañanos izan duela maisu, berak berezkoa, talentoa, gogoa, prestature bai, begira zeinen iarra dagon, Joseba bera, eta azkenan dudari gabe, hor daude patroietan, horrezko txandan dabiltzan laurak, Gorkaran berri irakoitu da Zier Zurinaga, eta Joseba Amunarriz, patron honen faltan ez gaude, eta horri ikusten duguna da bestea, Mikel Orbañanosen familia ere, bi alabak eta Andrea, horbildu direla, une gozo hau bizitzera. Ez ba, horrelako egun batean, Ordoaz ba, koroarekin, ontzian kokatu,
Hor duzu Andueza jauna ere, Sara Gandarak izango du gero aukera, berarekin hitz pare bat egiteko. Koldo Diaz ere hortxe da, Hondarribiaren lehendakari ordea. Eta begira Ozer Zaldai. Maia lehen eta ez ditxu Urbainen dira, Mikel Lainoaren alaba. Oso momentu polita dira hauek eta bizi egin behar dira eta gozatu egin behar dira, Ibon. Bai. Azkenean, Mikel lehen esan duzu zenbat lan, zenbat ergometro du, eta zenbat saririk gabeko estropa da. Bandera bat irabazteko, estropa asko jokatu behar dira, eta banderarik gabe joan. Horra, Ane Erretxar ere. Gira zeinen guztora, aurten urte gogorrak estropada gutxiago eta azkenengo erremate hau entrenatzaileak beti zaindu beharrekoa, noski. Bai hori danak garaipenaren partaide izateko. Bai, eta Hondarribi hontan, aurten aipatu dugu, nola gazte jendea ego den, eta hor, aipagarrian egin ustez, Beñategiazu, Inigo Zagartzazu, eta Maries Urrena bera ere bai. Egin du tokitxoa, eta bestetik aurten etorri direnak, Jon Lizarralde eta Jauregi ere bai. Hor dugu Andueza jauna, ligako presidentea, zurea da hitza Sara. Pedro Anduezarekin nago hemen bai. Bueno, Pedro, egunon. Buenos días, ¿qué tal? No era día para ponerse camisa blanca, ¿verdad? No, como ves tú y yo estamos ya con manchitas, sí. Bueno, ¿cómo has visto esta Liga San Miguel en 2014? Bueno, hay que distinguir, ¿no? Lo deportivo y lo social. Yo creo que lo deportivo ha sido una de las mejores ligas, ha sido intensa, hemos visto que había mucha gente buena en todos los puestos de la liga y ha sido increíble, llegadas con el video finish, increíble, ha sido de las mejores deportivamente. En lo social ha sido una, yo diría, complicada, dura, pero es algo que había que acometer, se ha acometido con los, no sé, con todo lo que tenemos nosotros en ACT, ya está, ya ha pasado y al final lo que tenemos que hacer de aquí es sacar unas conclusiones muy grandes. Ayer a los 12 clubes les decía yo en la asamblea, que tuvimos una asamblea, que les hacía una propuesta directa. Creo que tenemos que, después de 12 temporadas, tenemos que revisar todo, reglamentos, órganos. Tenemos que saber qué es lo que se quiere y ese es un poco el ofrecimiento que se les ha hecho desde la directiva y la presidencia. A partir de este mes que viene empezaremos a trabajar. Queremos ir personalmente región a región. Voy a ir con todos los expresidentes de la ACT, con los cuales ya he tenido un contacto. Y entonces, durante el resto de temporada, tenemos que sacar de lo difícil, lo bueno y analizar qué es lo que necesitamos, qué es lo que queremos, que un edificio de 12 años hay que hacerle una buena reforma y este es el momento. Pedro, te voy a pedir que compartas conmigo un momento que recuerdes especialmente bonito de esta temporada. Yo es que no me puedo quedar con uno solo bonito, pero siempre me emociono cuando veo, y solo me voy a quedar en el deporte, cuando veo esa lucha que tienen tantos iguales y que al final solo se queda con uno, yo siempre me quedo con la tristeza de que el que ha quedado segundo y ha podido ser primero, eso me emociona, porque ha habido una lucha tal. Hoy he visto aquí también un sentimiento de, alguno me decía, ¿cuánto hemos tenido que remar? Eso es lo que me emociona, el ver lo que dan estos chicos para poder llegar el primero, aunque sea por una centésima. ¿Un momento que borrarías de tu mente? Yo creo que todo es bueno, yo soy positivo y creo que de lo negativo siempre hay que sacar experiencias, pero negativo a mí me parece que es todo aquello que nosotros, en vez de tratarlo dentro, lo hagamos fuera. Eso es negativo para la Liga San Miguel, pero es negativo en cualquier sitio, o sea, en la empresa, en la familia, en todo. Las cosas se deben arreglar en casa, ese es mi estilo y eso es lo que yo siempre trataré de hacer. Un mensaje para Hondarribia. Pues nada, que se me estaba olvidando. Yo creo que hoy tenemos que darle el Sorionak a Undi, pero o sea, no Hondarribi porque hoy está aquí, Hondarribi por todo el trabajo que ha hecho, el trabajo que ha hecho Kaiku, el que ha hecho también Bermeo, el trabajo que han hecho todos. Y no me quiero olvidar de felicitar a Meira, que ahora en breve también será un socio. No me quiero olvidar también de las chicas de San Juan. Y por supuesto lo que no me quiero olvidar tampoco es de Pedreña, que va a descender y era uno de los clubs que estaban aquí desde su inicio. Entonces, Sorionak a todos. Muchas gracias, Pedro. A vosotros por seguirnos. Pedro Anduezaren hitzak, hausnarketa egin du, hor dira Hondarribiarrak. Festa ederra dute orain Hondarribiarrek, gogoratu gero Euskal Telebistaren bidez ETV Kasat katean izango duzuela. Festa hori Hondarribitik zuzenean, atxaldeko 7:00 aurrera, eta orain Lehorrera doaz poliki arraunlariak. Koloarekin lortutako sari handiarekin. Ibon Gaztañazpi demoraldia badoa, eta Meira gora,
azken bandera Kaikurentzat, Hondarribia nagusi bigarren aldiz, eta denboraldiak presidenteak ere esan du, merezi du hausnarketa sakon bat etorkizunari begira, liga sendotzeko, indartzeko. Hori da, esan du, 12 urteko eraikin honek behar duela, berrikuntza nabarmenat behar duela, eta nik uste dut, bereizi du berak kirolarloan, nik uste dut kirolarloan ikuskizun bikaina ikusi dugu, beste urte betez, hor gauza asko kontrolatzen hasia dira, lehen baino gehiago, alegia errekuperazioen asuntuak eta bar, eta denbora ikeragarriak egiten ari dira, eta arraunlariak gero eta goi mailako kirolagiak dira, nabarmen, baina gero bereizi du arlo soziala, eta nik uste dut aurten, kanpora begira, San Migueliak itxura oso txarra eman duela, adibideak bat baino gehiago dauzkagu, Estrobo hausiak guztia zipresten du, eta hortik, ez duela ezerronik atera, aurten izate baterako nik adibidean jartzearen, azkeneko astilerorekin izan den kontu hau, arraunzalea nahaztu egin du, mareatu egin du, aurretik ere badira, kortaren zigorra, salsamendiren zigorra, ulertzen ez diren gauzak dira, eta nik uste dut klubek, batez ere klubek, liga eurena baita, aurtengo neguan zerbait pentsatu beharko dutela, aurten eman den irudia, ez baita uretan ikusten dugun ikuskizun goimailako horri dagokiona ez da inundik ere. Arraun elkarteek hartu behar dituzte neurriak, arraun elkarteek zaindu egin behar dituzte lehenengoz arraunlariak, zaleak, babesleak, komunikabideak, hausnarketa egin behar da, eta eraiki liga sendo bat, indartsuago bat. Sara Gandara, zure azken hausnarketa baita ere, agintarien ontzi horretatik, aurrera. Momentu honetan denek alde egin dute, pixkanaka badoaz, denboraldia bukatu egin zaigu, esandakoa, begira nola jarri nauten Hondarribiakoek, egia esan momentu oso polita bizi izan dugu hemen ontzi honetan, baina ez bakarrik hemen izan nire denboraldi osoan zehar une oso politak bizi izan ditugu, baita ilun batzuk ere, baina hoiek hobe lehenbailean hasten baditugu. Niretako plazerra handia izan da berriz ere denboraldi honetan aritzea, zeuekin batera lankideok, eta eskerrik beroena ikusentzulei telebistaren beste alde horretan egon zaretelako, eta beti esaten duguna denboraldi bukaera orotan gaizki esanak barkatu. Alik eta lan txukunena egiten saiatu gara, eta nik horrekin geldituko naiz, eta besterik ez, Mikel, mila esker aukera honengatik, eta bukatu da aurtengo San Miguel Liga. Ederki, gure jarduna ere, honen bestez bukatuko da, gogoratu, arratsaldean ongi etorri izango dugula Hondarribiatik, atzo, Bermeotik emanaldia amaitu genuen, aldetiken porrota hortxe hurbiltzela esanaz, gaur Reala ere lanean genuen eguerdi honetan, eta Almeriarekin bat eta bi galtzen, barne lineatik informazio hori dut behintzat, eta futbolak albiste txarrak ekarri dizkigu, arraunak ordea gaur albiste onak baita ere, Galiziak ordezkari berri bat izango du, hirugarrengoa Meira, hemen San Miguel Ligan, eta Hondarribiak irabazi du, bigarren aldiz Liga handi hau. Bagoaz! Ibon Gaztañazpi, indarrak hartu, datorren demoraldiari begira, eta ea, neguan erabaki honak hartzen dituzten ligako arduradun guztia. Orain, demoraldia bukatu da uretan, eta orain bulegoetan, klubetan da demoraldi oso gogorra azten da. Oso gogorra. Enuke internatzaile zuzendari txakokide izan, telefonoak nola ote dabiltza. Bartzelonan hasi ginen, San Pedro egunez edo San Pedro bezperatan, eta begira, ia San Migueletan, 3 hilabete hon izan dira, ikuskizun polita izan dugu, eta orain, guk arraunari dago kionez ere, kresalak eta utzi, eta atxeden pixka bat hartuko. Ederki, besterik ez ikusentzuleok, eskerrik asko, Euskal Telebistaren emanaldi hauek zuzenean jarraitzeagaitik, eta saiatuko gara, datorren demoraldirako ere, beste pausutxo bat ematen da emanaldiak hobetzen. Gora, traineru estropadak, mila esker eta ondo bizi.
San Miguel Liga, denok egiten dugu arra. Parte hartu eta eskuratu